Egunon guztioi, buenos días, good morning. Ezer baino lehen, mila esker etorkizuna eraikiz kongresu honetara hurbildu zaretelako eta bigarren zati honetan gure panela erabaki dezutelako, ez? Nik uste dut zeate damutuko, oso interesgarria izango dela. Datozen minutuetan etorkizunaz, batez ere transizioei buruz hitz egingo dugu, baina zuen baimenekin horri heldu aurretik, bai begirada atzeaka bota nahiko nuke, bost urte atzeago hain zuzen ere, momentu hartan erabaki genuen etorkizuna eraikiz proiektua martxan jartzea, amets polit bat besterik esan, eta proiektu horrekin nahi genuen etorkizuna diseinatu, ez? Erronkak atzeman eta esperimentazioa bultzatuz irtenbidea bat ematea. Esan duan bezala ametsa besterik esan, baina bost urte pasadia eta gaur egun aurkeztuko deguna horren apostuaren emaitza bat da edo emaitzaren zati bat da besterik ez, ez? Beraz, entzule aktiboa oinarri hartuta Gipuzkoa taldea ekimena martxan dakagu, Gipuzkoa Lab ere esperimentazioa bultzatzeko eta diputatu nagusiak esan duen bezala 32 proiektu esperimentalaia martxan ditugu, arlo sozialean pila bat eta batzuk ja emaitzekin. Referentziazko zentroa Adin Berri martxan daukagu eta ja bide luzea egin du Adin Berrik eta nola ez think tanka ere, ja urte luze daramagulanean eta gaur aukera izango dugu lanketa horren emaitza ikusteko. Beraz, etorkizunaz hitz egiteko eta transizioei buruz hitz egiteko, argi esan behar da ezin dela etorkizunaz hitz egin transizioez aritu gabe, ez? Zergatik gaurtik ari garelako etorkizuna marrasten, etorkizuna nolabait eraikitzen. Eta gaur egiten dugunak, gure etorkizunean izango du eragin zuzena. Horregatik, etorkizunerako bide horrek nolakoa izan behar duen, gaur zer egin behar dugun finkatu beharra dago. Eta horregatik hitz egiten dugu transizio ez, ez? Baina zer egiten dugu importantea da, baina zer bezain importantea da, eta hau askotan esaten dugu, nola egiten dugun, eta Gipuzkoako Aldundiak garbi daukagu, oso garbi, ez, elkarlanean egin nahi dugula. Transizioko gizarte politikak bultzatuz, elkarlanerako gobernantza batetik, berrikuntzan eta esperimentazioan oinarritzen dana. Pertsona salgarrienak behar duten zaintza bermatzen duen lurraldea izan nahi dugu, pertsonalizaziotik eta prebentziotik abiatuta, hortarako egoitzak eta etxeko arreta indartuko ditugu, harreman pertsonalak, komunitatearen aktibazioa eta voluntariotza sustatuz besteak beste. Horrekin guztiarekin, esperimentazio sozialerako espazio berriak sortzen ari gara, tokiko zaintza ekosistemak. Eta hau guztia eraikitzeko, nik uste dut tresna ezinbesteko oso garrantzitsua dakagula eta da think tanka, ez? Lau talde ditugu, hori badakizute, lau talde ditugula, gizarte politikoi lotuta doana da ongizatea estatuaren etorkizunak izpide dituenak, eta gaur eta bihar think tankaren baitan egin dugun lanean sakontzeko eta aurkezteko aukera izango dugu. Vamos a abordar urrengo minutuetan transizioaren erronkei buruz arituko gara, baita ere identifikatu ditugun edo eredu aldaketara zaintzen eredu aldaketa horretan identifikatu ditugun erronkez. Diapositiba honetan eztabaida asko izan dugu, dena hitz egiten dugu askotan
eta eztabaidatzen dugu eta gure lantaldearen izenburuaz ere asko hitz egin dugu eta eztabaidatu dugu. Zergatik jarri diogu izena hau da, ongizatearen estatuaren etorkizunak? Ba, ongizate estatuak definizio asko ditu. Eta ikuspegian iztasun hori da horrek ematen dio zentzu zabala ongizate estatuari. Hau da, guk nahi du sustatu eta landu nahi dugun ongizate estatuari. Gainera, zintankak ulertzen duenaren arabera, ongizatearen estatuaren muina gizarte kohesia da. Ongizatearen estatuak ahalik eta kohesio sozial handiena bilatzen du. Hori da gizarte politiken lehentasunezko helburua. Hortaz, ongizate estatuaren etorkizunak lotura estua dute gizarte politiken etorkizunarekin. Eta etorkizun horiek pluralak dira. Alkateak jaunak ere horrelaxe esan du goizean. Eta aniztasun horretan ezinbestekoa da hartuko dugun bidea ezartzea, aukeratzea, transizioa nola egingo dugun ezartzea, ikusteko zer berritasun sustatu eta zer esperimentazio abian jarri gero lortu nahi dugun emaitza izateko. Zeintzuk dira erronka sozial handiak? Hiru aukeratu beharko bagenitu, honak hauek izango lirateke: transizio demografikoa, eta hortxe sartzen da biztanlerien piramidearen alderantzizkatze hori, horrek erronka izugarria da, zentrala gizarte politiken arloan, gero eta eskari handiagoa dago, eta ez dugu aurreikusten eskari horrek behera egingo duenik, beraz, horri erantzuteko gai izan behar dugu, eta gainera, modu eraginkorrean, eman behar diogu ere erantzuna, pertsonen bizikalitatea hobetuta. Datuak oso argiak dira, 2032an Gipuzkoaren 146-155 urtetik gora izango du, bigarren erronka da arreta eta zaintza ereduan aurrera egiteko beharra. Horren inguruan ere asko eztabaidatu dugu zintankean, ze helburua ez da bakarrik zahartzearen erronkari aurre egitea, baizik eta baita beste kolektibo batzuen beharrak ere asetzea, ze arreta aurreratua behar dute horiek ere bai, espezializatua. Eta aurrera bide horrekin batera, aurrera bide horretan kolektibo horiek ere aintzat hartu behar ditugu, ez da, zahartzea ez da erronka bakarra. Naiz eta zeharkakoa izan politika, gizarte politika guztietan, hau da, arreta eta zaintza ereduan aurrera egiteko beharra. Gero, hitz egingo dugu, sakonago, gai honen inguruan. Eta azkenik, hirugarren erronka litzateke, naiz eta batzuetan kosta, gai honi buruz hitz egitea, gizarte zerbitzuen iraunkortasuna da. Gizartean aldaketa handia gertatzen ari dira, presio demografikoa handiagoa dugu, zaintza eta eredua agortzen ari da, finantzak eta handia behar dugu, gero eta handiagoa, eta gainera, zaintza eredu askoz ere personalizatu dago baterantz egin nahi dugu. Eta ez zaigu iruditzen, arreta eredu hori merkeagoa izango denik. Beraz hori ere maigainan jarri behar dugu eta aztertu behar dugu nola presio demografiko handiagoko baldintzek finantza eredua kolokan jarri dezaketela. Gure arreta eredua agortzen ari delako. Erronka horiek behin ezarrita eta agertoki konplexu horretan, behintzat a priori konplexua dirudien agertoki horretan, zein da helburu nagusia zintankarentzat? Konfiantzazko espazio bat sortzea erabakiak hartzeko, esperimentazioa aurrera eramateko, eta azken batean elkarrekin diseinatu ahal izateko transizioko gizarte politika horiek. Eta deliberazioa eta esperimentazioa ez dira ala moduz egiten. Ondo egituratu behar dira, transizion teorian ondo oinarrituta, eta teoria hori lau prozesutan oinarritzen da, alde batetik arazoen egiturak eta partekatua, eta lehenik eta behin adostu behar dugu ze arazori eta ze erronkari egin behar diegun
aurre, etorkizunen eta aldaketa egoeren diseinua, esperimentazioa eta berrikuntza aurrera egiteko mekanismo gisa, eta transiziorako politiken diseinua. Zer bide aukeratuko dugu helburu horretara iristeko, hau da, zaintza eredu horren aldaketa horretara iristeko. Hori da zintankaren helburu amaierako helburua, konfiantzazko espazio bat sortzea, baterako sorkuntzako eta koordinazioako espazio bat transizioko gizarte politika horiek diseinatzeko. Tankaren baitan erabiltzen dugun metodologia, agian metodologia osoa ez, oso zabala dalako, baina bueno, prozesuaren lau giltzarri gutxienez bai. Hogeita sortzi laguneko osatzen dugu zintanka, gizarte arloan, adituak, eta baita ere baliabideen kudeatzaileak eta politiken arduradunak. 12 saio egin ditugu dagoeneko, eta horietan arreta eta zaintza eredu berri baterako erronkak ezarri ditugu, eta hori importantea da, ez, erronkak ezartzea. Erronka horien ezaugarriak ere zehaztu ditugu, eta politika aukeren inguruan eztabaidatu dugu, eta suposatuko dezuten bezala oso sakon eztabaidatu dugu. Horretan, oinarritutako hainbat gomendio jaso dira, eta azken pausoa da prozesu hortatik transizioko gizarte politikak diseinatzea. Saila bakoitzean erronka bati heldu diogu, eta horri aurre egiteko formulario baten bidez erronka horren inguruko iritzi, proposamenak eta gomendioak ere bildu ditugu. Gero, eztabaida saioetan adostasunak eta gomendio horiek egitaratu ditugu. Prozesu honetatik bi produktu atera dira, eta gaur aukera izango dugu biak ezagutzeko. Batetik, Gipuzkoako gizarte politiken liburu zuria, nik azalduko izuet gero urrengo parte hartze batian. Eta bestetik, zaintzaren pertsonalizaziorako gida, hori Belen Larrionek azalduko digu. Hori ez gain, beste 12 lan dokumentu ere sortu ditugu zintankaren baitan. Garrantzitsua da ere bai, lantzen ari garen politika zein taldeari zuzenduta dauden ezartzea, eta hauek izan dira, ez? Hauskortasun edo mendekotasun egoeran dauden pertsonal, zaugarritasun egoeran edo bazterkeria egoeran dauden pertsonak, indarkeria matxistaren biktimak diren emakumeak eta beraien seme-alabak barne, ez, hartuta noski, eta babesgabetasun egoera edo arriskuan dauden aurrak eta nerabeak. Astu gabe, desgaitasunen bat duten pertsonak. Eta hau, importantea da, zehaztea zeini zuzenduta dauden politikak, transizioko arreta eta zaintza eredu berri baten asmatzeko, ez? Bai. Bueno, bukatzeko, antes de darle pasoa... Carlos Alfonsori bide eman aurretik, berak transizioko gizarte, Gipuzkoako gizarte politika hoiei buruz hitz egingo digu, eta haien testu inguru instituzionalaz, baina nik amaitzeko orain arte izan ditugun ondorio nagusiez hitz egingo dizuet, guztiak ere lan sakonaren ondorio hauek dira, orain arte egin dugu Gipuzkoa 2030 liburu zuria, Gipuzkoa 2030 gizarte politiken arreta eta zaintzaren etorkizuna. Ez naiz luzatuko, geroago jardungo dugulako honi buruz. Baina lan honen oinarria izan da transizioko gizarte politikei nolabaiteko estaldura bat ematea. Sistemaren erronka, gizarte zerbitzuen erronkak ezartzen ditugu, eta erronka horiek lankidetzan definitu eta zehaztu ditugu, eta beste batetik hainbat gomendio ere bildu ditugu transizio hori errazteko, ez? Zaintza eta arreta eredu berri horretarako transizioa errazteko. Bestalde, Gipuzkoako gizarte zerbitzuak personalizatzeko gida, horren helburua antolakuntza formulak ezartzea da, hain zuzen,
transizio hori ahalbidetzeko Gipuzkoako lurraldean pertsonalizatuagoa izango den arreta eredu baterantz. Think tankaren egituran etzegoen aurre ikusita, atal hau garatzea, baina ikusi dugu premia badagoela, personalizazioaren arloan sakontzeko, ez da? Horregatik sortu dugu lantalde espezifiko bat gai honen inguruan, eta sakon lan egin du, lantalde horrek adostasunetara iritsi da, eta hauxe da planteatu digutena gure agertokira ekartzeko antolakuntza formula berriak zaintza eta arreta eredu berri horretarantz aurrera egiteko erronkei aurre eginda, noski. Dituta ditugu, jarraian Carlos Alfonso testu ingurua finkatuko digu eta, bueno, esan dut Belenek gero gida aurkeztuko digu eta goizarekin amaitzeko Javier Castrok etorkizuneko proiektuez hitz egingo digu esperimentazioan eta ebaluazioan sakonduz. Gero goiza bukatzeko tartetxo bat edukiko dugu hitz egiteko eta zalantzak eta ekarpenak jasotzeko, baina bai aipatu ebaluazioa guretzako tresna oso garrantzitsua dala eta hemen utziko nuke nere lehenengo zatia emanez Carlos Alfonsori hitza emanez. Mila esker. Bai, eguerdi hon, and welcome to Gipuzkoa. Gurea, azaltzen, batez ere zuei kanpotikan etorri zareten hori, nola nahi dugun iristen edo bihurtzen Gipuzkoa zaintza berrien lurralde bat, nola lortu, nola bihurtu lurraldea. Eta jakiteko, zuek ezagutzeko zertan ari garen, ni azalduko dizuet bi gai. Alde batetikan egingo dut kontestu oso orokorra, eta gero, bigarren gaia izango da, gaur arte helburu hori lortzeko egin dugun bidea. Hasiko gea testu inguruarekin. Bueno, hor dituzue, hainbat datu, Gipuzkoa ezagutzeko, lehen ja ezagutu duzue nola ze lurralde den Gipuzkoa. Agian garrantzitsuena da orain esatea, oso lurralde txikia dela, baina densitate handikoa, 727.000 biztanle ditu. 78 udalerritan banatuta eta baiadetan antolatuta. Ekonomi ikuspegitikan, lehen ikusi dugun bezala, industria da jarduera nagusia, eta barne produktu gordina biztanlekoa 23.000 da. Euskadi edo Euskal Erkidegoko autonomia erkidegokoa hiru lurralde historikoek osatzen dute, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Hizkuntza eta kultura eta herri izaera propioa dugu eta oso harro gaude horretaz. Gainera, foru erregimenari esker, foru aldundiok, lurralde guztietan badaude dagozkion erakunde bai gobernu eta bai administrazio erakundeak, bai legislatiboak, batza nagusiak eta bai exekutiboak, foru aldundiak. Eta foru aldundiek badute ogasun propioa, eta horri esker, estatuko probintziekin alderatuz, eskumen gehiago dituzte, edo ditugu.
Oain, zera gizarte zerbitzuen inguruko informazioa emango dizuet. Espainian, gizarte zerbitzuak dezentralizatuta daude. Beraz, 17 autonomia erkidego bakoitza badu bere legea, gizarte zerbitzutako legea. Euskadi da bueltatuz, Euskal Gizarte Zerbitzuko legea aginduta, hemen udalek kudeatzen dituzte lehen mailako arreta zerbitzuak eta aldundiak berriz bigarren mailakoak. Dena den, zerbitzu guztiak eskudatzeko sarbidea bakarra da eta egiten da udal zerbitzutikan bidez. Jarraian, jarraituko dut erakunde testinguruarekin. Batez ere zue jakiteko Gipuzkoako aldundiaren gizarte politiketako departamentuaren aurrekontua datorren urtean begira 145 milioi eurokoa da ia aurrekontuaren aldundiaren aurrekontuaren ia erdia. Gizarte politiketako departamentua premia dituzten 29.000 pertsona urte jakin batean hartatzen ditugu. Gutxi gora behera biztanlearen 4%. Eta Gipuzkoan dauden zentroetan plaza guztitatikan 11.000 foru eskumenekoak dira. Eta erdia mendekotasun adineko pertsonak hartatzekoa dira. Eta ja bukatzeko, agian, berezitasun pare bat hobeto ezagutzeko. Alde batetikan, plazen konzertazio maila oso handia dela, estatuaren handiena, eta gero hemen, hirugarren sektoreko entitateek plaza horietatikan asko haiek hornitzen dituztela. Naiz eta oso labur esan, aurkeztu, espero dut, orain ja pitin hobeto ezagutzeko balio izango zuela. Y ahora, como decía al principio, os voy a contar... Hasieran aipatu dizuedan moduan, aipatuko dut, ze ibilbide egin dugun orain arte. Jakiteko zein izan diren orain arte eman ditugun pauso horiek eta zuek ere ezagutu dezazuen zeintzuk diren gure aurrekariak gaur jardunaldi honetan zehar aipatuko ditugun beste gai horiek ezagutu ahal izateko. Batez ere legez hitz egingo dut, izan ere, gure formula honetan, gure ibilbide honetan, egia da gora beratxoa izan dela, oztopo ugarikoa izan dela, eta tristea ere bai, baina bestetik hainbat aukera ere izan ditugu bertan, eta hainbat mugarri hautatu ditut. 10, kasu honetan, gehiago aukera hautatu nitzakeen, baina 10 mugarri horiek fijatu ditut, edo finkatu ditut, zuek ere ezagutu ezazuen zein izan den Gipuzkoa zaintzen eta ongizatearen lurralde izan dadin egin dugun ibilbide hori. Espero dut jarraitu ahalko duzuela. Lehen mugarria, nik hausia hautatu dut behintzat, lehen mugarritzat. Izan ere, guk egin genuen eskaera simple batetik dator. Europako funtsen diru laguntzak eskatu genituen 2019ko barkatu irailean, eta uraxe izan zen, eta zuetako askok ezagutuko duzue, uraxe izan zen lehen momentuan non elkartu ginen, koordinatu ginen, eta eskabide bat egin genuen, eta ez bakarrik diru laguntza lortzeko gero baiestatu ahal izan den moduan. Baizik eta elkartu ginen, bertan, martxan zeuden ekimen ugari ezagutzeko, gure gizarte politiketan aplikatzen genituen ekimen horiek ezagutzeko, eta horiei forma emateko. Eta une horixe izan zen, nik gogoan dudala behintzat, Gipuzkoa zaintzen lurraldetzat hartu genuen lehen momentua. Hortxe finkatu zen gure helburua. 2020 eta 2030erako ere ibilbidea trazatzen hasi ginen, eta orduan izan zen lehenengoz, orduan ohartu ginen, lehenengoz gure leku mailan egia da bailara gisako bat garela Gipuzkoa. Ez da, orduan konturatu ginen, aukera ezberdinak dela eta abantailak eta desabantailak izan genitzakela, eta garai hortan desabantaila zena abantaila zela. Eta guk bertako instituzioen eta entitateen bidez dugun apostu horri esker, eta bertako zerbitzuak emateko ahalmen horrek abantaila bat suposatzen zigula, eta askoz errazagoa zela guretzat
pilotu plan horiek edo plan pilotu horiek martxan jartzean guretzat eremoa txikia izanik. Eta hori dela eta, ba, lehen mugarria bertan zertatu genuen, izan ere hori izan zen gure ustez bilbide honen guztiaren hasiera. Bigarren mugarria, nik jaso dudana behintzat, 2019ko azarokoa izan da, eta bertan gobernuak 2030ko plan estrategikoa zehaztu zuen. Markel Olanok berak ere hasieran aipatu du ikuspegi argia zuela, ba, desberdintasun gutxien dagoen lurraldea izan nahi du Europan, beste hainbat helburuen artean, eta bertako gizarte politiken artean bazegoen hildo nagusi bat, eta hildo horrek babes eta zaintzarako formula ezberdinak landu nahi zituen, batez ere bertako biztanleen ongizateari begira eta hori bultzatzeko. Eta beraz, azararen 2019ko azarotik aurrera ja hasi ginen helburu hori gure planetan martxan jartzen ere. Badakizuenez, 2020ko martxan pandemia hasi zen, krisialdi momentua hasi zen, eta hor hainbat agertoki aztertu behar izan genituen. Egia da, lehen agertoki horrek aurre hartu ziola izan ditugun hainbat olatuei, pentsatzen genuen bestetik 2021ko abenduan bukatuko zela, eta hor ez dugu asmatu, ez dugu uste bukatuko denik, ez dakigu evoluzio hor bukatzen den. Baina dena dela, ba, pandemia honek eragin egin du Gipuzkoan, munduan beste hainbat lurraldetan bezala, eta beraz hainbat une tragiko eta komplexu zail bizi izan ditugu. Bestetik, pandemiak sakondu egin ditu bertako mehatxuak, gure sistemak zituen mehatxu horiek, eta guk beti pentsatu izan dugu aukera hau abagune izan zitekeela, eta bertan azeleratu ahal genitzakeela gure helburu horiek lortzeko bide horiek, eta krisia bera baliatu ahal genezakeela, ba, transformazio eraldaketa hori aurrera eraman ahal izateko. Eta horregatik 2020ko martxoan talka plan bat onartu, diseinatu eta onartu genuen, bertan COVID-ari aurre egiteko, bertan hainbat neurri hartzen ziren, 50 neurri, 5 lerro ezberdinetan, nolabait pandemia hau honi aurre egiteko, aurre ikusteko, prebenitzeko, eta segituan berehala jarri genuen martxan, ba, neurri horiek martxan jartzeko behar izana dela. Eta handik hilabete gutxietara, maitek aipatu bezala, 2020ko ekainean lehen bilera bat egin zen, bertako think tankean, ongizatearen estatua zehazteko, maitek jada eman dizkigu bertako zertzela da nagusienak, beraz ez naiz hortan luzatuko, baina bai, aitortu behar dugu hasiera batean, pentsatzen genuela puntu hori, talde hori, ez genuen uste hain emankorra izango zenik, behar bada bertak parte hartu duzuen askok ez duzue horrela pentsatzen, baina badakigu think tank horrek erabateko indarra eta eragina izan duela bertako politika publikoetan. Eta beraz, bertan parte hartzen duzuen ontzat, uste dut ia denak hemen zaudetela, ba, eskerrak eman dizkizuet, bihotz-bihotzez zuen parte hartze eta ekarpenengatik. Iazko urrian, 2020an, olatuen artean, ebaluazio bat, krisiak izandako eraginaren ebaluazio bat diseinatu eta martxan jarri genuen, 360 graduko perspektibarekin. Eta Gipuzkoan krisialdiak izandako perspektiba eta eragin guztiak barne hartzeko helburuarekin, bertatik neurri ezberdinak martxan jarri genituen berehala. Eta asko ikasi genuen. Asko ikasi genuen, izan ere ebaluazio hori galdetegien bidez landu genuen, bertako zentroen arduradunei, familiakidei, profesionalei, langileei galdeketak egin genizkien, haiei galdetu genien zuzenen, eta haien erantzunetatik asko ikasi genuen, hori izan da lekzio nagusietako bat, denak bildu beharko banitu maitza batean, ba, hainbat espresio agertu dira, ezta? Eta bai nagusietako bat izan da aldatu egin behar genuela, hobetzeko aldatu egin behar da. Eta gauzak beste era batera egin behar genituela, eta nik ikasi dudan lezioetako bat izan da hori, eta martxan eta aplikatzen saiatu naiz gure urrengo pauso guztietan. Urtea bukatu aurretik, ba, bertako foru aldundiak berak, Gipuzkoatik, gure agertokiak eta perspektiba zein diren azaldu ondoren, ba, balorazio bat egin zuen, hasierako plan estrategiko horren balorazio bat egin zuen, bertan
irizpide ezberdinak finkatu eta definitu zituen, eta helburutzat beti ere ba, berreskuratze hori sustatzea izan zen, eta pandemiari aurre egiteko nahia berretsi zen inor atzean utzi gabe. Urtea aurrera egin zuen, urrengo urtera pasa ginen, eta jada 2021 bateko martxoan Gipuzkoako batzar nagusietan aipatu dizuet hori izan dela gure Gipuzkoan dugun organo legelaria edo legislatiboa. Ba, bertan diputazioari edo foralundari eskatu ziguten 2023-ko plan bat martxan jartzea ebaluazio horretan, hau da, 360 graduko ebaluazio horretan, horren ondori guztiak barne hartuz. Eta beraz, ba, plan hori 2020-2030 agendaren parte da, eta hori izan da gure urrengo mugarria gerora azalduko duguna. 2021-ko urrira iritsi gara horrela, eta bertan, aipatu dudan moduan, bertako erresilientzia, eraldaketa eta berreskuratze planean, aipatutako hori guzti horietan, bueno, esan dugu Gipuzkoako 34 milioi euro jaso dituela funts horietatik, eta horiei esker aurrera egin ahalko dugu gure eraldaketa horretan. Eta zaintzen eredua eraldatu ahal izango dugu. Hainbat lerro zehazten dira, batetik ekipamentu publikoetarako zuzkidura daukagu, eta bertako ekipoen berantolaketa ere, arkitekturara aldatu egingo dugu, bertako erakundeak aldatuko ditugu, batez ere bertako biztanleen eta inguruari begira, eta bestetik funts horiek eta finantzazio hori berrikuntza proiektuetara bideratuko da. Dagoeneko martxan dauden proiektuak dira, eta aipatu dudan moduan, ikerlanek aipatutako hainbat proiektu izan dira, eta estrategia hori jarraituz, naiz eta Europako finantziaziorik ez lortu hasiera batean, orain bai, badugula funtsau, eta honi esker, bueno, ba, proiektu pilotu gutxi horietako bat izango da, hau da, estatu mailan finantzatu ahalko diren proiektu pilotuetako bat gurea izango da. Bestetik, 2021-ko abenduaren 13an, hau da, gaurtik aurrera, aipatuko dute, bai, Maitek emaitzak emango dizkigu, zintanko horren emaitzak zeintzuk diren, eta pertsonalizazio gida ere aipatuko dizkigute. Eta, jada, azkenik, behar bada, trampatxiki bat eginez, izan ere, ez dakit oraindik labean edo mikroondasan edo mikrobin labean daukagun, baina aipatu beharko dugu, itxaron egin genuen hau publiko egin aurretik, liburu zuri hau, egia da hil honetan argitaratuko dugula, baina bueno, aurreratuko dizuet 2020-2030 agenda bertan, ba, eraldaketarako gizarte politikak hartzen ditugu barne, eta bertan barne hartzen ditugu think tank, liburu zuriak eta pertsonalizazio gidak dauzkaten gomendio guztiak, eta baita bertako biztanleen ekarpenak ere. Lau helburu nagusi ditu honek. Lehenik, jarduteko modu berri hori ezarri behar dugu, eta hau gidatzat baliatu bertako erakundeentzat 2030 arte. Bigarren helburua da esparru berri bat diseinatzea, ba, gobernantza, elkarreneko gobernantzarako, gure ibilbidearen hasieratik egin dugu, hau da, bertan erabiltzaile diren pertsona horien parte hartzea sustatuz. Hirugarrenik, bertako berrikuntza eta esperimentaziorako esparru bat sustatu eta diseinatu nahi dugu, eta laugarrenik, ba, parte hartzailea izango den ebaluazio eredu bat diseinatu nahi dugu, eta horren informazioa ere jardunaldi hauetan jaso ahalko izango duzuen. Hala eta guztiz ere, gure agendako berrikuntza nagusietako bat izan daiteke, Maitek lehen aipatu duen moduan, bueno, ba, erlazio hori da. Hau da, gizarte politikak transizio politikarekin uztartze hori da ezaugarri nagusia. Eta hori, bertako eraldaketa gizarte politiken ba, terminoetan egiten du. Eta beraz, nola bai, transizioa bultzatzen eta bideratzen duten politika horiek, baldin eta zaintzetan, eta zaintza horien zerbitzuetan oinarritzen baldin badira, horiek gero, bertako herritarren beharretan oinarritutako zaintzak eskaintzera eraldatu nahi da. Eta eredu aldaketa hori ez da goizetik gauera egiten, bere denbora behar du, eta hemen horretarako 10 urterako epea finkatzen dugu gaur egun, segurenen luzatu egingo da, baina pentsatzen dugu 10 urte horietan zerbait aurrera pausotuko emateko gai izango garela. Eta momentu honetan, bestetik, aipatu,
hiru ekintza plan nagusi ditugula martxan daudenak, exekuzioan daude gaur egun, eta politika tradizionalen diseinurako metodologiak ere etzigun askorik balio, izan ere batetik diputazioaren plan estrategikoa genuen, bestetik plan COVID edo COVID plan hori genuen bertako neurria kontuan hartutaz, eta hirugarrenik ikerlaneko estrategia, berrikuntza estrategia geneuzkan hiru eredu ezberdin beraz. Eta konturatu ginen hiru dimentsiotan lan egiten genuela gizarte politiketan, pentsatzen dut beste politiketan erantzeko izango litzatekeela, baina guretzat bistakoa zen, kasu horretan, batetik kontingentziarako agenda bat geneukala, COVID-arekin lotura zuzena zuena eta bertako neurriak berehala martxan jarri behar zituena, bestetik egonkortzerako beste agenda bat genuen, bertako biztanleen bizikalitatea hobetzeko helburua zuena eta epe ertaineko helburu horiek finkatzen zituena, bertako diputazioko edo Foru Aldundiko estrategian barruan sartzen zena, eta bestetik hirugarren dimentsio gisa berrikuntzarekin lotutako beste eredu bat genuen, epe luzerako helburuak finkatzen zituenak. Zer egiten du agendak? Ba, hogeita hamar agenda honek integratu, batu, uztartu egiten ditu hiru dimentsioiek agenda bakar batean, eta hori planifikaziorako askoz hobea da noski, eta egin daiteken berrikuntzarik nabarmenetako bat da. Agendaren barruan, badago batetik batzar nagusien eragina, eta bero 2021-2030erako 11 ardaz daude, 2018 jarduera eta 2019 ekimen daude. 82 milioi euroko aurrekontua aurreikusten da 2021-2023erako, hainbat jarduketa dagoeneko martxan daude, beharrak eta urgentziak arrela eskatuta, eta horrez gain, ba, adierazle bateria bat ere martxan jarriko da, guk finkatutako helburu hoien aurrera pausoak ez aztertu ahal izateko. Ez ditut bertako ardatz guztiak banan-banan aipatuko eta bertako ekintza guztiak azalduko, baina gutxienez ardatzen zantzu bat bai emanen izueke aipatutako dimentsio horretan, bueno, ba, badakigu hiru ardatz daudela kontingentzietan, batetik ba, bertako kudeak eta sozio-sanitarioa daukagu, bestetik estabilizazioari dagokionez, ba, lau ardura horiek hobetu nahi ditugu, bertako zerbitzuak hobetu nahi ditugu, digitalizazioa ere bai, erabiltzaileen arreta hobetu nahi dugu, berrikuntzari dagokionez lau ardatz dauzkagu, trantsiziorako agendaren diseinua, agenda bera ere bai, 10. ardatza izango litzateke hemen niretzat garrantzitsua, hau da, zaintzen eredu berri bat garatu nahi dugu, eta hori izan daiteke guk Gipuzkoa benetan zaintzen lurralde bihurtzeko dugun helburu nagusi horren ardatz nagusia, izan ere bertan ikusiko dugu ze eredu mota nahi dugun, nola bideratuko dugun eredu hori pertsonalizatua izan dadin, arreta hori eskain dezan, eta komunitaria izan nahi den, bertako ekosistema, zaintzen tokiko ekosistema guztiak barne hartuko dituena, integrala izango dena, betiko zaintzak eskaintzen jardungo duena, hori izango litzateke beraz ardatz nagusiena, eta azkenik eta badaukagu sarean ebaluazioa egingo duen eredu baten garapena. Hasiera, bide luze honen hasiera eta emandako urratsak. Hasieran aipatu ez badute Gipuzkoa mendiz josita dago eta Gipuzkoarrok ba mendizaleak gea. Eta mendiko espedizio baten bezala ba nik uste ba ondo goazela edo ondo gabiltzela. Lan talde polita dugu, prestatuta, umila baina gogotsu, badugu, bueno, albide apartekoak, badugu helburuak eta bide horriak ere argiak eta zehatzak. Gaur eta bihar izango dugu ba kanpoko aholkulariek lagunduko gaituzela, hau ere kontuan hartzekoa da. Orduan, nik ez dut, ez gaude eskuineko zeharraskian agertzen den bezala tontorretikan hain gertu. Hau egia da. Baina ez da amilde egitikan hain gertu ere. Nik uste osagai guztiak dauzkagula, ba hau, 2030ean ba, Gipuzkoa zaintza berrien lurralde bihurtzeko.
Eta, bueno, ja esan behar nuena ja esan da, nire jarduna amaitutzat emango dut, eta bain, Maite Peña, diputatuak, berriro, ba, salduko digu liburu zuria. Mila esker. Bai, bueno, un onberriro ere. Yo creo que muy... Nik uste dut oso egokia izan dela testu inguru hau, testu inguruan jartze hau. Egia esan, intensitate handiz bizi izan ditugu azken urte hauek. Eta hemen... Saltxan sartuta gaudenok, egun osoan, ba, aztu egiten dugu, aztu egiten zaigu egin dugun guztia. Eta diapositibatan ikusten dugunean, ba, gure lanaren emaitza bat bestearen atzetik, ba, egia esan harrigarria da. Oso egokia hori bai, ulertzeko ze lan egin den, zergatik gauden orain, edo egon gaitezken orain gauden puntuan, zergatik aurkeztu dezakegun zuen aurrean gaur liburu zurio. Hori Carlosek primeran azaldu ditu osagaiak. Hau da, gaur gu hemen egotea posible egin duten baldintza horiek guztiak, ez? Hemen liburu zuri aurkezten. Liburu zuriak eta pertsonalizaziorako gidak gaur bertatik aldatzerako tresnak eskaintzen dizkigu. Eta arreta eta zaintza eredu berri baterako transizioa funtsezko elementua da. Ez? Balio sendoak dituen gizarte bat eraikitzeko funtsezkoa. Elkartasunean, balio partekatuan, norbanakoaren eta belaunaldien arteko konpromisoan eta guztion ongizatearen bilakaeran oinarritutako eraldaketa kolektiborako borondatean. Antes de desgranar, igual... Edukia xeatu aurretik, liburu zuriaren edukia xeatu aurretik, baina nahiko nizkieke eskerrak eman zintankeko parte hartzaile guztiei eta nolabait liburu zuria hemen maiganean izatea albidetu duten pertsona guzti horiei. Geroago azalduko dut zeintzuk izan dire pertsona horiek eta zerrunetan parte hartu duten, baina bereziki aditu guztien eman nahi dizkiet eskerra gurekin hemen zaudeten aditu guztiei. Izan ere, zuen denborari, eman digu zuen denborari esker eta ekarpenei esker egin ahal izan dugu guztia, asko estimatzen ditugu eta funtsezko pieza izan dira liburu zuria autoaxutzeko edo gorpuzteko prozesuan. Eskerrik asko beraz hemendik. Liburu zuriaz... hitz egin nahi dugu gaur, eta ari ginen esaten helburu nagusia dela egungo gizarte zerbitzuen eredutik eredu berrirantz transizioa egitea. Baina batzuetan kontzeptu hauek, eredu berria, dena biltzen dute eta ez dute zer biltzen barruan. Ez da, beraz, lehenengo helburua zen adostea, partekatzea, zein den eredu berri hori? Eredu berria hitz egiten dugunean guztiok hitz egiten ari gara gauza beraz. Carlosek ere aipatu du gauza guztiok bagenekien gauza desberdinak egin behar genituela, ez? Covidaren ondoren ikusi genuen ebaluazioaren ondoren bagenekien gauzak bestela egin behar genituela, baina guztiok genekien zer nola egin behar ziren? Zertzen gauzak bestela egitea, beraz, lehenengo urratsa izan da elementu horiek definitzea, ez? Ikustea zeharkako elementu horiek, eredu berriak zeharkako izango dituen zutoin horiek edo zutabe horiek zeintzu diren ezartzea. Eta transizioaren teoriaren elementu zentraletan oinarritzen da, ez? Hau da,
pertsonalizazioa, ulertuta gizarte zerbitzuen arreta eta zaintza sare osorako, pertsona erdigunean jartzea, bakoitza bere beharrekin, bere preferentziekin eta bere harremanekin. Pertsona erdigunean jartzea zentzurik zabalenean. Parte hartzaile aktiboarekin eta esanguratsuarekin, hau da, erabiltzaileen parte hartzea aktiboarekin, baita laguntza sarearen parte hartzearekin ere. Ez dugu pertsona maila individualean kontzeptualizatzen, baizik eta haren testu inguru guzti hartzen dugula aintzat. Gauza bere egiten dugu profesionalekin eta kudeatzaileekin. Behar beharrezkoa da, harremanen lidergoa egituratzea. Esan dugu guztiok ados geundela aurrerantz egin behar genuela, baina lidergoa behar beharrezkoa da. Eta ze lidergo mota planteatzen genuen, ba harremanetan oinarritutakoa, ikuspegi bakoitza integratzeko gai izango zena, kudeatzaileena, profesionalena, adituena, erabiltzaileena, hoe guztiak bildu, uztartu eta adostasun batera iritsiko zena, adostasun estrategiko bat. Batez ere, konfiantzasko epeluzerako espazioak sortzeko. Hori, hau ezin du epe labur edo ertainera landu. Beraz, ezinbestekoa da lidergo hori epeluzerakoa izatea. Eta hor biltzea sinergia eta konfiantza guztiak epeluzera. Eta nola egin nahi dugu hau guztia? Ba, esperimentazioaren bitartez. Esperimentazioa da hemendikan ondorio ateratzen den guztia. Esperimentatzea ideiak probatzeko, testeatzeko, metodologia berriak probatzeko, zerbitzu berriak probatzeko, baina beti esperimentazio hori egiten dugunean kontuan hartzea gero ezarri daitekeen ala ez implementatuta daitezkeen, ez du ezertarako balio esperimentazio horiek egitea, baina gero ezin balin badira praktikara eraman, ez da horrek frustrazioa baino ez du sortzen. Beraz, esperimentazioaren bitartez ulertzen dugu bultzatuko dela berrikuntza eta azkenik ebaluatzen. Ezinbestekoa da ebaluazioa. Eta ezinbestekoa baita ere gizarte zerbitzuetan, hau da, egiten ari garena ebaluatzea. Baina ze ikuspegirekin ebaluatu nahi dugu? Ebaluatu nahi dugu trantsizioa, berez, ze trantsizio egiten ari den, etorkizuneko ikuspegiarekin, aurreratuta zein izan daitezkeen aldaketaren ondorio negatiboak, beti monitorizatuz inpaktu soziala, eta beti ebaluatzen baitare pertsonen bizi kalitatea. Lehen ere aipatu dut, eta Javierrek gero, txikia naiz eta ez dut hemendik ikusten, baina Javierrek kontatuko digu geroago, eta zehatzago, zer ari ginen lantzen, eta nola ikusten dugun etorkizuneko apustu hau. Hoiek dira liburu zuriaren bost ardatzak, eta sei urrats bereizi ditzakegu lanketan. Lehenengo urratsa izan da 12 saio egitea, 12 deliberazio saio, hortik lehen bertsio bat atera zen. Zintankeko kideen foroan bakar-bakarrik barnean balioskotu dugu bertsio hori, bertan bildu ziren ekarpen individual guztiak. Eta bigarren bertsio bat landu genuen, bigarren bertsio hori kanpotik baliozkotu zuten. Ze zintankaren trakzio taldean 28 pertsona gara, baina Gipuzkoako gizarte politiken ezaugarri berezietako bada, trakzio indarra handia duela kanpora, eta orduan ezinbestekoa zen sare osoarekin kontrastea egitea. Hor sartzen dira udalak, sindikatuak, patronalak, enpresak, zaintza enpresak, hirugarren sektoreko erakundeak, erabiltzaile komunitateak, talde guzti, horiekin guztiekin egintzen kontraste bat, eta horren bitartez horrekin egintzen azkeneko bertsioa, eta hori da zuek gaur hemen ikusten ari zaretena.
Eta diagnostiko labur bat egiteko ondorio itzen bat izaizue, errepaso bat egingo dugu eta ikusiko dugu ze erronka nagusi identifikatu dituen zintankeko taldeak, sare osoarekin kontrastatu dituenak eta ondorio gisa esan duenak honako hauek izan daitezkela erronka horiek. Alde batetik, bai, erronka hauek testu inguruan jarri behar dira, nola ez, ze helburua da COVID-19-aren krisiak sistema sozio-sanitarioan duen eragina aztertu ondoren arazoak eguneratzea. Eta ez bakarrik eremu sozio-sanitarioan. Beraz, goazen errepasatzera, labur-labur, bestela, azteko lankidetzako elkarlaneko gobernantza eta koordinazio sozio-sanitarioan aurrera egiteko beharra. Sektorean lan egiten duzuen pertsona guztiek jartzen duzue hau mai gainean, edozein bileratako lehenengo 5 minutuetan, esango nuke. Mendetasunaren arretarako zerbitzuetan, buruko gaixotasunarekoan, aurren sisteman, beste sistemekin koordinatzea ezinbestekoa da, baina bereziki da funtsezkoa eremu soziosanitarioko koordinazioa. Bigarren ardatza da arreta eta zaintzak pertsonalizatzea, gero eta gehiago ikusten dugun premia bati erantzuteko, hau da, pertsona bakoitzak aukeratzeko aukera izatea, zer zerbitzu nahi duen aukeratzea, edo zerbiturik nahi ez baduen aukeratzea, orduan horri lehentasuna ematea. Hirugarrena da, etxeko arreta, zaintza eta laguntzak lehenesteko beharra, horrela zaintza eredu berri bat sortuta. Aurrez aipatutako elementu, zeharkako elementuekin. Horrek ez du esan nahi ahalegin guztiak etxeko zaintza eredu batean kontzentratu behar ditugunik. Ze agian pertsona guztiek ez dute etxean egon nahi, ez? Eta egoitzetako zaintza ere ez dugu ahaztu behar, baina ikusi dugu, ondorio estatu dugu, ze helburu ze erronka izan dagoen etxeko arretaren inguruan, ez hori bultzatu behar baita. Gero esperimentazioa berrikuntzaren euskarri gisa, hori ere oinarrizkoa da, beste zerbait egin behar da, zerbait berria, zer egingo dugu, goazen esperimentatzera, hortik ateratzera berrikuntza, gero eskalako politikak ezarri alizateko, eta gero eztabaida handia sortu duen edo laguntza handia ekarri duen gai bat, eta hori da prestakuntza eredu berriaren euskarri gisa gaitasunetan, kualifikazioan eta langile horniduran sakonduta. Beste modu batera nahi dugu eman arreta, profesionalak behar ditugu, trebakuntza, bestelako trebakuntza baduten profesionalak. Eta hori ere oso urgentea da. Eraldaketa digitala ere funtsezkoa da, bai gizarte zerbitzuetan, bai hirugarren sektorean. Zientziak hitz egin digu honi buruz goizean, jasangarritasunaz ere ezin dugu ahaztu. Transizioak eta kalitatearen hobekuntzak eta pertsonalizazioaren sustapenak ere badakar berekin behintzat birpensatzea edo egungo finantzak eta formulak berrikustea. Eta badakit hau mantra bat, honek mantra bat dirudiela, ez, etengabe errepikatzen dudala, baina ebaluazioa, ebaluazioa ezinbestekoa da, ebaluazio sistematikoa. Dena ebaluatuko dugu guztia, egiten dugun guztia, baita ere inpaktuaren, parte hartzearen eta transizioaren ikuspegitik. Lehen egin dudan aurkezpenean ere aipatu dut, zeintzen xede publikoa, gure liburu zuriaren xede publikoa eta gure lanarena. Baina berriz ere ez naiz luzatuko, baina esan dudan bezala egonda nolabaiteko alboratze arrisku bat, ez? Ematen du adineko pertsonek dutela presio handiena sisteman,
Baina birbideratu egin dugu, ze zaintzen helburua eta laguntzen helburua ez dira bakarrik adineko pertsonak, ez da gutxiago ere. Helburua dira beste lehen aipatutako kolektibo guzti horiei ere arreta ematea, eta liburu zuriak barnean hartu ditu eta ondo landu ditu zainketa horiek ikuspegi zabalago batetik. Hauek ziren erronka, goazen orain gomendioak aztertzera, zein dira eredu berri baterantzko transizioa bultzatzeko gomendioak. Zain laguntza edo hori zeharka sartu behar da politika guztietan. Orduan, lehenengo gomendioa litzateke kontzeptuzko ikuspea definitzea. Eta asko azpimarratu dugu zein den eredu transizioaren modelu eredu kontzeptuala eta operatiboa, zertaz ari gara zaintza hori ez ari garenean, bizian zeharreko zaintza horretaz, pertsonalizazioa, etxeko arreta, hainbat gauza aipatu ditugu. Zaintzen pertsonalizazioa da transizioaren ardatz nagusia, zaintza eredu berri horretarantzko bidean. Ze, ezin dugu ahaztu pertsonalizazio horrek suspertu egiten duela, sustatu egiten duela dibertsifikazioa eta berrikuntza. Hirugarren gomendioak etxeko arretari egiten dio erreferentzia eta lehentasuna ematen dio etxeko arreta integralari. Horretarako etxeko arreta indartzeko programa eta esperientzia pilotuak sustatu nahi ditu. Protagonismoa emanda komunitate guztiari. Lehen ere aipatu dut. Eta naiz eta lehentasuna etxeko arreta izan, ez dugu ahaztu behar badirela egoitza asko. Egoitza horiek arreta ematen dietela arlo askotan hainbat eta hainbat pertsonari, eta hemen ere, arlo horretan ere egin behar dugula aurrera, ikusteko ze ezaugarri izan behar dituzten egoitza horiek, pertsona horiek eskainia alizateko alako arreta, alako zaintza eta laguntza pertsona horiei. Egoitzetan hartatzen diren pertsona horiek kalitatezko arreta bat jaso behar dute eta ziurtatuta egon behar du arreta horrek. Horregatik da funtsezkoa gizarte berrikuntza, teknologia berrikuntza, baita ere erakunde eta antolaketa berrikuntza ere eredu aldaketa horretan. Aurrez ere esan dut, ez dugu ahaztu behar desinstituzionalizazioaren amairako helburu hori. Gomendioekin jarraituz, zainketako tokiko ekosistemak sortzea sustatzen da, elkarlaneko gobernantzaren bitartez eta gizarte zerbitzuen, osasun zerbitzuen eta komunitate zerbitzuen konektibitatearen bitartez hurbileko interakzioa sustatuta eta tokiko eta komunitateko konpromiso handiago batekin. Engomendio bezala gizarte zerbitzuen eta hirugarren sektorekoen eraldaketa digitala bultzatuko da. Bai, ondo noa, ez da? Bai, hortxe ari zareta ikusten. Eta arreta eta zaintza eredu berriei buruzko prestakuntza programa berriak. Hori funtsezkoa da hiru mailatan, pertsonalizazioaren kudeaketan, ze prestakuntza jaso behar dute profesionalek, hau da, arretan parte hartzen duten profesionalek horrek bat egin dezan pertsonalizazioarekin, teknologia berrien kudeaketan, hau da, ze prestakuntza jaso behar duten arlo horretan, eta azkenik zainketen tokiko ekosistemen kudeaketan. Paradigma aldaketa bat emango da, eta horregatik behar da prestakuntza berezia horretarako. Azkenik, 8. lekuan, gizarte zerbitzuen, zerbitzu sozialetan lan egiten duten pertsonen lan baldintzen hobekuntza bildu dugu, baita ere kalitate ratioen hobekuntza. Asko hitz egin dugu Gipuzkoan azken urteetan kolektibo horren lan baldintzez, hau da, adinekoen egoitzetan lan egiten duten profesionalen lan baldintzez, eta zalantzarik gabe,
zaintzak nitxo profesionala izango dira, hau da, gero eta lan gehiago egongo da arlo horretan, Gipuzkoako biztanleria gero eta gehiago zahartzen ari bai da, horregatik nahi dugu profesional horiek behar bezalako prestakuntza izatea, baita lan baldintza egokiak ere bai, noski hasi maila guztietan lehen aipatutako kolektiboi arreta ematen dietena, bai egoitzetan, bai etxeetan, bai babes ez formala ematen duten profesional horiek ere bai. Zaintzen sektoreak lan baldintza eta baldintza profesional duinak izan berritu erakargarria izan dadin. Zaintzetako komunitate programak, zerbitzu individualizatuak sustatzeare bultzatu dugu, pentsatzen dugu. Horrek lagunduko du, eredu alternatibo baterantz transizioa egiten, askoz ere pertsonalizatuagoa, individualizatuagoa izango den eredu, zaintza eredu bat, eta elkarleneko gobernantza sustatu behar da. Lan konplexua da, hau da, gobernu irekia zaila da, praktikan, praktikara eramateko, batez ere gure sare instituzionala ere konplexua delako Euskal Herrian. Horregatikan beharrezkoa da, ba, elkarlaneko gobernantza, gobernantzia soziala, hainbat prozesutan oinarrituko dena, prozesuen hornikuntza, lidergoa, eta deliberazio foroak oinarri izango dituena. COVID-19ak lezio bat irakatsi digu, lezio oso garrantzitsua, hau da, erresilentzia gaitasuna hobetu behar duela sistema instituzionalak aurre egin ahal izateko hainbat agerraldiri. Eta larrialdi sozialeko egoerei aurre egiteko, ez? Nork pentsatuko zukeen, etorkizuneko proiektzio horiek egiten genituenean, 2022an enegarren olatuan egongo ginelan, zer nork pentsatuko zuen, beraz, ezinbestekoa da erresilientzia gaitasun hori hobetzea, eta horretarako oso gomendagarria da tokiko sektore arteko mahaia, koordinazio mahaiak abian jartzea, informazio lehiatila bakarra eta online baliabideak. Eta azkenik gomendatzen dugu lurralde sistema zaintzak ebaluatzeko lurralde sistema bat abiaraztea. Jasangarritasun sarea, hainbat eta hainbat tresna eta esperientzia garatzea ebaluazioaren arloan adierazleetan oinarrituta eta labur esateko horixe da labur think tankak egin duen lana eta liburu zuri honetan honetako 12 gomendioetan jasotzen duguna, baina orain zer erronkak identifikatu ditugu, gomendioak ere bai ezarri ditugu, baina orain zer egin behar dugu? Ba, gomendio horiek guztiak integratu behar ditugu, erronkei aurre egin behar diegu eta sartu behar ditugu gizarte politiken barruan. Carlosek esan du lan horrek guztiak eragin handia duela politika publikoen diseinuan. Lehen biztan zoa batean dirudiena, baina asko zere handiagoa. Diapositiba honetan ikus dezakezue ezarri dugula lotura bat liburu zuriaren eta Gipuzkoako 2030 agendaren artean. Baita liburu zuri eta think tankaren artean eta gizarte politikako departamentuaren artean. Think tankaren helburu nagusia transizioko gizarte politika diseinatzea da. Eta sailarena eginkizun hura ezartzeko behar diren baliabideak eta euskarria jartzea. 2018 ekintza daude egindako gomendioekin estuki lotuta, 2030 agendaren bidez. Eta proiektu honen bitartez gure helburua monitorizazioari buruzko proiektu bat abian jartzea da. Liburu zuriaren gomendioak sailaren politiketan bertan zenbateraino abian jartzen diren neurtzeko. Gure helburua lan honekin ez da gogoeta egitea. Gure helburua benetan da
erritmo bat ezartzea eta norabide bat ezartzea eta etorkizuneko politikak diseinatzea eta jakin nahi dugu, gure etengabeko evaluazioko helburu horretan, jakin nahi dugu zer betetze maila edo ze ezartze maila daukaten arlo honetan. Agenda elkarrekin sortu dugu transizioko gizarte politikei bultzada erabakigarria emateko, eta estrategiaren helburua da lurraldea posizionatzea, Gipuzkoa posizionatzea zaintzen abangoardian. Beti ere, ikuspegi partekatu batetik. Eta gizarte politikat indartzen, baina ez edozein puntutan edo edozein modutan, baizik eta lurralde osorako ibilbide horri bati jarraituta. Eta ondorio gisa, zeintzuk dira liburu zuritik ateratzen diren bost inpaktu nagusiak guztiak dute muga bat edo helburu bat, data bat ezarrita, 2023 urtea. Legegintzaldi, gobernu talde honen legegintzaldia urte horretan amaitzen da, amaituko da, eta naiz eta ibilbide horria 2030erako helburuekin diseinatu, konpromiso ekonomikoen epemuga 2023 urtea da. Lehen inpaktua pertsonalizazioareko gia martxan jarriz, zainketa horien pertsonalizazioa ezarri izana da. Profilen planen eta pertsonalizazio tresnen araberako arreta ibilbideetan definizioan, digitalizazioa indartzean eta arreta pertsonalizatutako prozesuak monitorizatzean oinarrituta. Bigarrena da arreta eta zaintzako tokiko ekosistemen garapena indartu izana. Hemen ezinbestekoa da elkarlaneko gobernantza indartzea, arreta pertsonalizatutako ibilbideak bultzatzea, kasuak eta pertsonalizazio tresnak kudeatzea, eta plataforma digitala, proiektu esperimentalak eta bizi kalitatearen hobekuntzan duen eraginaren ebaluazio sistematikoa egitea. Hirugarren eragina da, arreta eta zaintza ereduaren berrikuntza inkrementala errazteko esperimentazioa bultzatu izana. Ideiak, produktuak eta zerbitzuak probatzeko proiektu esperimentalak urte luzez eraman ditugu, eta helburua izan da beti ere zaintza eredu berri baterako transizioan aurrera egitea. Parte arte soziala bilatzen dugu eta ebaluazioa argi dugu esperimentatu behar dela, berritu behar dela, aurre ikusita dauden baliabideak gainditu egin behar direla, eta aurrera pausu bat eman behar dela, aurrera pausu erraldoi bat. Eta horretarako seguru egun behar dugu, eta hori da gure apustua, esperimentazioaren bidez ematea urrats horiek. Bestetik, zainketa eredu berrietan prestakuntza eta gainkuntza sustatzea, honetaz hitz egin dugu. Horretaz gain zaintza kooperatibak ezarri nahi ditugu, baita ere talentua erakartzekoak ere, ezinbestekoa baita. Aurrekoan hitz egin genuen, alkate jaunak esan du plan estrategikoa aurkeztu dela, ni izan nintzen aurkezpen horretan, eta alkateak esaten zuen ez dela talentua erakarri behar, baizik eta geltoki bat izan behar dugula talentu horrentzat. Nire ustez, nahikoa da, ba, talentuak alde egin ez dezan ahalbidetzea, ez? Ze badakigu kolektibo batzuetan lan egoera bereziak daudela. Hirugarren eragina litzateke transizioko gizarte politiken ebaluazio sistemikoa garatu izana. Ez dut gehiago errepikatu nahi, ideia bera, batez ere Javierrek geroago ere hitz egingo duelako ni buruz, baina ezinbestekoa da jakitea eta ulertzea aldaketa ere dokumentatzeko, erabakiak hartzeko. Adierazleen areberako ebaluazioa, partaitzazko ebaluazioa ezinbestekoak dira errealitateari lotuago dagoen sistema bat ezartzeko.
Horrela, nodoetan oinarritutako ebaluazio sare bat sortzea gizarte eragina eta transizio ebaluatzeko Gipuzkoako eredua defini dezake. Beraz, helburuak argi ditugu, partekatzen ditugu. Nik uste du norabidea ondo ezarrita genuela, dugula, eta batez ere sare zabala, sare potentea dugu, eta euskarria ematen dio sare honi, lan honi. Eta horri esker egin diezaiokegu aurre erronka horiei guztiei, behintzat pandemiaren une hauetan baikortasunez. Baikortasun handiarekin, Carlos ni baino askoz ere poetikoagoa da irudi hori jarri du, baina niretzat garrantzitsuena zera da, norabidea ondo ezarrita jar izatea, jakitea norantzkoa zen, abiadura batzuetan garrantzitsuagoa da edo pozgarriagoa, baino nire ustez helmuga ondo ezarrita, bidaideak ondo ezarrita, guztia askoz ere baikortasun gehiago ikusten da eta guztiari askoz ere indar gehiago emateko gaitasuna dugu. Etorkizuna eraiki zen webgunean amaieretzeko. Daukazue liburu zuria, deskargatu dezakezue, hauxe izan da aurkezpen ofiziala, hemendik aurrera publikoa izango da. Bide gogorra dugu, maldatsua, baina esperantzaz eta itxaropenez beterikoa. Eta gainera bide lagun oso honekin. Eskerrik asko. Guardión guztioi. Bueno, ya pizkanekatuta danok ez da, gutxiago falta da. Neri dagokidona da, gida hau preska bat presentatzea, bai? Eta hortarako presentatu, bueno, aurkeztuko dizuetola aurkezpen honekin, batez de lerro nagusienak edo, Gida berak ditu, ez dakit, eunta piko orrialde. Por cierto, esta gida eskuliburu bat, baizik eta oinarrizko dokumentazio bat da, bai? Bueno, guazen. Lehendabizi egin gendu nahu, ez, galdera hau, eta da, zergatik pertsonalizazioari buruzko gida bat. Bueno, zerbait ja aipatu du lehen Maitek, eta azteko konturatu ginean pertsonalizazioa behin eta berriro azaltzen zala taldearen deliberazioan. Honek zer pentsatua ematen digu eta hortaz erabaki hartzen da, bai? Goazen gida bat egitea. Baita, beste alde, liburu zuriaren begira, ikusten gendun gai hau nabarmendu egin behar gendula, eta izan ere hasiera baten ez gendun justu gida bat egingo gendukela pentsatu, bai? Baina, pentsamentu konstruzio hortan, bukatu gendun pentsatzen, merezizula gida bat egitea. Eta hirugarrenik, eredua, asko hitz egin da gaur goizean eredutaz, eredua aldatzeko ibilbidea egin beharrean gaude, eta hortan, ausnarketa bat egin beharko genduke, edo bi, edo hiru, edo asko, eta gida egiteak bide lagun izango zala dudari gabe pentsatu gendun. Bueno, hau etxe dira hiru zergatiak, baina pentsatu gendun ere zertarako, ez? Nahi gendun pertsonalizazioari buruzko gida bat izatea. Hontaz, elementu kontzeptual komunak finkatzea beharko genitulako. Bai? Eta hortan gero komentatuko dizuete ariketa bat, egin gendun ariketa bat oso interesgarria izan zana. Bigarrenik, baita haren oinarriak edo edukiak eta inplikazioak definitzea ere behar gendulako.
Hirugarrenik, esartzen laguntzen duten tresnak identifikatu behar ditugolako. Eta laugarrenik, jardunbide egokien adibide batzuk deskribatzea lagungarri izango delako, gida hau izatea. Bestalde, egiteko prozesua nola izan dan, ez? Etorkizunaraikizek berak ejemplu on bat da, honetaz, eta zer egin degun bezain importantea da nola egin degun. Ze prozedura eraman degun. Aurrenik, talde lan bat izan da. Ba, Gipuzkoan gizarte zerbitzuen eremuan lan egiten duten eta ongizataren etorkizunari buruzko zintanken parte hartzen duten erakundeen 10 bat edo ordezkari izan genuen talde lanetan. Eta prozesuan parte hartze hontan zeintzuk izan zian. Hortxe ikusiko duzue entitateen izenak, baino nik entitate horien atzean dauden pertsonak, talde lanetan, ba izan zian eta izan dira, Bakarne Etxeberria, Iñigo Kortabitarte, Javi Sancho, Javier Castro Espilla, Josu Gago, Maria Muñoz, Mikel Malkorra, Penelope Castejón eta Toni Heredia. Esker mila denoi, placer handi bat izan da zuekin lan egitea. Eta espero, bueno, ziur naiz, jarraituko degula ba, hortaz eta sakontzen honetaz. Baina guzti hau, posible izan da, idazketa eta idazkari teknikoak ziz eukidegulako bide lagun. Esker mila baita ere, Joseba Zalakain eta Inti Fraileri. Bueno, lehen esan dizuet, ariketa bat egin gendula, eta ariketa hau, lehendabizi edo hasiera baten egin genduen ariketa hau, izan zen, definitzea edo guretzako hausnartzea zer den eta zer ez den pertsonalizazioa. Ez? Ez da erresa. Bale? Hortaz, hor ikusten dezuen 10 adierazle, 10 adierazle horiek kontutan hartu genitxun, eta alde batean jarrita, gero jun ginen definitzen zer zen eta zer etzen pertsonalizazioa. Adierazle horiek dira, ba, zein da ikuspegia, fokua eta gai nagusia definitu, zeintzuk dira baldintzak, nola ezartzen den laguntza plana, nola egiten den prozesua, integraltasuna eta ingurunea nola kokatzen dugun, profesionalak, sistema, emaitza eta prospekzioa. Gida hontan ikusiko duzue, bueno, ba, lau eduki nagusi, alde batetik lehen aipatu dugun bezala nahi gendun mapa kontzeptual bat adostu eta euki, gomendioak ere nola transizatu, nola ibilbidea egin Gipuzkoan pertsonalizatzeko arreta hortan, arreta pertsonalizatzeko ere ze tresnak behar ditugun eta zeintzu dian tresna horiek, identifikatu Gipuzkoan arreta pertsonalizatzeko jardunbide egokiak, ze egon badaude, izan badira, eta hortan ere ariketa bat egin gendun. Hiru ekarpen nagusiak azpimarratuko nituzke gidaren hontan. Lehendabizi, gizarte zerbitzuetako sektore guztientzat dela. Lehen ere Maitek aipatu du, eta hortaz ba, aurrak, bazterkeria, desgaitasuna, adinekok, bai? Zeharkako erronka gisa planteatutako arretaren pertsonalizazioa dela. Bigarrenik, pertsonalizazioa zuzeneko arretatik haratago doan erronka, hau da, hiru mail batez be diferente, makro, meso eta mikro perspektiba,
eta alaber hainbat ikuspegi eta paradigma biltzen dituen aterki kontzeptu bat. Eta, hirugarrenik, Gipuzkoan pertsonalizazioaren bidean aurrera egiteko proposamenak eta gomendioak. Liburu zuriari eta 2030 agendari lotuak. Honetaz ere hitz egin da. Baina, ¿qué referentes son los que... Baina zeintzuk izan dira referente horiek? Ze referente bildu behar lituzke gure gida honek pertsonalizazioa ondo ulertzeko Gipuzkoako gizarte zerbitzuetan? 10 referente inguru hartu digu kontuan dokumentu hau eraikitzeko. Horiek guztiak gizarte zerbitzuen arretaren hainbat esparrutan abian jarriko diren eta jarritako referenteak dira, baina funtsean, eta horrela onartu beharra dago, batez ere desgaitasunaren eremuan eta eremu gerontologikoan sakontu duten gehien arlo horitatik datoz, izan ere horiek sakontu dute gehien. Eta horrela, esan dezakegu, bizitza independentaren eredua, pertsona ardatz duen plan gintza, bizikalitatearen eredua eta laguntza eredua, eta pertsona ardatz duen arreta gerontologikoa direla batez ere gehien garatu diren arloak proiektu honen barruan. Horrez gain, eredu aglosasoi ere erreparatu diegu, ala nola zuzeneko ordainketei eta banakako aurrekontuei, eta baita gizarte bazterkeriaren arretan dagoeneko abian jartzen ari garen ereduei ere, ala nola kalteen murrizketari eta laguntzen baldintzarik ezari aurre egiten dioten ereduak. Horrez gain, aurren eta nerabeen arretari dagokionez, ezin dugu aipatu gabe utzi adingabearen interes gorena eta lotura eta txikimenduaren teoria. Izan ere, haiek kontuan hartuta, zerbitzu pertsonalizatuagoak eskain ditzakegu. Horrez gain, interes berezia jarri diogu helduaroko trantsizioari ere, eta hala jaso eta referentziatu nahi izan dugu gida honetan. Bestetik, oso kontuan aipatu ditugu bertako dimentsioak. Izan ere, pertsonalizazioa kontuan hartzen ditugunean, hainbat dimentsioetan lan egin behar dugu, aipatu moduan honek ez du bertako zuzeneko arretan eragina mikromailan aldaketan, ez meso eta makromailetan ere eragiten du, eta antolaketa hau, sistema osoaren antolamentuak kontuan hartu behar du pertsonalizazioa. Bestela, nahi ez dugun eredu bat lortuko da, eta ez da ongi bukatuko. Kontuan hartu beharko lirateken 9 alderdi, nabarmendu ditugu gure dokumentu horretan, kontuan hartu behar dugu, zerbitzuen katalogo zabal eta askotarikoa izango dela. Hautatzeko eta arretaren jarraitutasuna bermatzeko aukera eskaini ahal izateko. Beti ere, hartatutako pertsonaren premien bilakaera kontuan hartuz. Hau da, evoluzio horren norantzkoa kontuan hartu behar dugu. Bigarrenik, pertsonalizazioak profesionalizazio eta desprofesionalizazio prozesu aldi berekoa eta osagarria eskatzen du. Eta hildo horretan, landu eta sakondu beharreko hainbat gai azpimarratzen dira. Eta garrantzia berezia hartzen du erreferente profesionalaren figurak gure gidan. Hori gida bertan aztertu ahal izango duzue. Izan ere, nik Gipuzkoan ere dagoeneko gain eta gure gain hartu dugun arlo bat ez itzen dugu. Hau da, erreferente personalaren figurak garrantzia du eta horrekin diogu Gipuzkoan. Bigarrenik, zerbitzuak ematen dituzten erakunden antolaketa dinamikek pertsonalizazio handiagoa ahalbidetzen duten kudeaketa ereduetarantz evoluzio behar dute. Erakunde malguagoak behar ditugu, erabiltzaileen bizi kalitatera bideratuak. Horrez gain, nabarmendu nahi dugu zentruen diseinu fisikoaren, ingurumenekoaren eta arkitektonikoaren garrantzia. Eta aspektu honetan,
Berebiziko garrantzia hartzen du desinstituzionalizazioaren kontzeptuak. Hau da, helburua ez da pertsonak erakundetatik ateratzea, baizik eta espazioaren individualizazioetik pertsonei laguntzea, beren bizitzaren gaineko kontrola izaten edo kide diren gizartean txertatuta, sartuta sentitzen. Bosgarrenik ezin dugu araudia alde batera utzi, batez ere erakunde publikoetatik, izan ere horrek arautuko du bertako zerbitzua eta zentroa. Eta eskainiko dugun zentroan eta zerbitzuaren funtzionamendu arautuko duen araudia definitzeko kontuan hartu behar dugu pertsonalizazioa. Horrela, bertako aurrera pausoak eta horrekak lortu ahalko ditugu bertan bizi diren pertsonen eskubideetan, eta haiei lagundu egingo diogu, ez ditugu fiskalizatuko, eta bertako komunitateko pertsonak erantzukide bihurtuko ditugu. Agian gizarte bazterketaren harretaren esparrua hainbat irizpideren araberako izango da. Hala nola, kanporatze eza, eta hori izan daiteke aldaketa sakona gertatzen ari diren eremuetako bat. Seigarrenik, banakako plangintza, eskuartza eta eguneroko jarduerak funtsezko elementu dira pertsonalizazioan. Jarduera mimetikoek, automatizatuek, nekez eragingo dute pertsona mobilizatzeko behar den motivazioa. Jarduerek, lau ezaugarri izan behar dituzte. Nolabait pertsonaren gana gerturatzen ari garela ulertu alizateko. Hau da, esankuratxoak izan behar dute jarturarek, ahaldun egin behar dute pertsonaiek, inklusioak izan behar dute eta egunerokotasunean oinarritu behar dira. Zazpigarrenik, parte hartzea ere kontuan hartu behar da. Bertako erabiltzaileen parte hartzea, baita beren senideena eta familiena ere, zertan definizioan, euren arreta planak zehaztean parte hartu behar dute, bertako erabaki hartzeetan parte hartu behar dute, bertako zentroen eta programen funtzionamenduari buruzko erabakiak hartzen lagundu behar dute. Eta honek talka egiten du zuzenean bertako antolamentu dimentsioekin, eta ez ditugu aldera utzi behar. Izan ere, parte hartzeaz hitz egiten dugunean, bertako boterearen kontzesioaz edo emateaz hitz egiten dugu. Dakigunez, boterea edo gobernu horrek, nolabait antolaketa hori gure eskura jartzen du. Segurtasuna ematen digu. Eta parte hartzeaz hitz egiten dugunean, antolamentu hori, gobernu hori edo botere hori banatzeaz ere hitz egiten dugu. Bestetik, baliabide komunitarioak eta komunikatzen sartzen. Hau da, bertako baliabideak txertatu behar ditugu. Lehen aipatu dugun desinstituzionalizazioaren ildotik berezitako baliabide komunitario horien erabilera sustatu behar dugu. Hau da, komunitatera jo behar dugu, izan ere bertan komunitatean bizi gara eta bertan eragin behar dugu. Eta azkenik komunikazio tresnak dauzkagu. Komunikazio tresnatzat ulertzen ditugu informazioaren eskuragarritasuna eta erakundeen gardentasuna bermatzea. Eta ez da agustia, ez da estetika bakarrik. Eragin egin behar, ekintzak behar ditugu. Horrez gain, bertako mugak eta eragozpenak zein diren aztertzeko jarduera ere egin dugu. Ariketa hori egin dugu. Eta beharrezkoa da, eta arduratxo iruditzen zaigu, zerbitzuetan pertsonalizazioa bian jartzeak ezinbestean ditugun mugak eta oztopoak kontuan hartzea. Identifikatzea eta aurreratzea. Horrela, antolamentu mugen muga horiek kontuan hartzen ditugu, nabarmentu behar dan, malgutasunaren eta normanakoaren beharretara egokitzen helburuak antolak eta baldintzekiko batera egitasun lortu behar dugu. Horeka bat lortu behar dugu, bestetik baditugu muga ekonomikoak ere, maitek aipatu ditugu, jasangarritasun aipatu dugu eta horiek bertako eskuragarri dauzkagun baliabide ekonomikoekin batera datoz. Eta gizarte zerbitzu sistema publiko baten barruan, muga administratiboak ere bertako pertsonen eskubideak bermatzen dituzte. Eta beraz, hainbat prozedura kontuan hartu behar ditugu. Izan ere,
prozedura hauek batzuetan bertako pertsonalizazioaren printzipioekin talka egiten dute. Eta aurre hartu behar diegu hoiei. Eta kontziente izan behar dugu bestetik erakunde eta antolaketa inertziez, haiez jabetu behar dugu eta mugez ere jabetu behar dugu. Badakigu hor egongo direla eta aurre ikusi egin beharko ditugula bidean izango ditugun oztopoak gutxitu eta gainditu ahal izateko. Hau da, pertsonalizazioan topatuko ditugun oztopoei aurre egin ahal izateko. Bestetik, arriskuen inguruko ariketa bat ere egin genuen. Eta azkenik, aztelera gailuen edo azkar gailuez ere hitz egingo ditugu. Hori ere oso ariketa interesgarria izan zen. Arriskuei dagokionez, lau arrisku nagusi identifikatu genituen. Lehenengoa, pertsonalizazio kontzeptu bat garatzea izan da pertsona bere jardun eremutik kanpo dauden egiturazko eta gizarteko gaiez arduratzean oinarrituta. Bigarrenik, zentzu berean jarduten duen ariketa bat ere da, hau da, erakundeak beren bete beharren erantzule ez izatean oinarritzen da pertsonalizazio kontzeptu bat garatzea. Honetaz, asko eztabaidatu da, herrialde anglo-saxoietan, eta hainbat bibliografia dugu gai honen inguruan, gidan bertan ere erreferentziak topatuko dituzue. Horrez gain, pertsonalizazioaren arriskua ere kontuan hartu behar da, individualismontzat hartuta. Hau da, pertsonak izaki sozial gisa aitortzaren kaltetan, pertsonari laguntzeko sare esanguratsa implikatzeak duen garrantziaren kaltetan. Hau da, ez gara individualismoaz ari, ez dugu hori pertsonalizazioarekin nahastu behar. Eta azkenik, pertsonalizazioa utxune esanguratsu gisa. Hau da, badago arrisku bat, non pertsonalizazio etiketa marketing tresna soila gisa erabiltzeko arriskua dugun. Espero dezagun dokumentu honek horrelakorik ez gertatzea. Hau da, dokumentu hau lagungarri izatea hori gerta ez dadin. Bestetik, onurak ere badaude. Ze onura identifikatu ditugu ibilbide honetan? Badugu nahiko evidentzia, esateko pertsonalizazioaren oinarri diren ikuspegi teoriko eta kontzeptualen garapenak inpaktu eta onura garrantzitsuak sortzen dituela gizarte zerbitzuetara iristen diren pertsonengan eta baita bertako langileengan eta bertako erakundeetan ere. Argi dago hau ez dela goizetik aurrera egiten eta bide horretan sufrituko dugula, baina mereziko du. Bestalde aipatu behar dugu pertsonalizazioa agindu etiko bat dela. Marijo Goikoetxeak azaltzen duenez, perspektiba edo ikuspegi etikoak pertsonei eskatzen die ahalik eta onura handiena ekarriko duten erabakiak hartzea eta ekintzak garatzea. Eta esparru honetan, duintasuna funtsezko kategoria etikoa da. Pertsonalizazioaren onura handiena pertsonen ahalduntzea bera da. Haien erabakien, jokabideen, ongizatearen eta azken batean bizi kalitatearen protagonista eta erantzule bihurtuz. Baina berriro diot, lagundu egin behar da, eta zentzu horretan bioetikaren esparrua eta autonomiaren, ongizatearen, ez gaizkiaren eta justiziaren printzipioen garapena gogorarazi ere egin behar dugu. Eta iritsi gara, azeleragailuetara, oso une zirraragarria izan zen hau. Izan ere, ez da egiaztatu gaur-gaurko zein elementuk azkartzen duten gizarte zerbitzuen eredu konbentzioletik pertsonalizazioan oinarritutako eredu baterako transizioa. Guk horretarako ariketa bat egin dugu dagoeneko, printzipio eta tresnak onartu ditugu, baina hortik haratago ez dakigu zeintzuk diren giltzarri diren elementuak, baina orain arte garatutako praktiketatik ondorioztatu dugu bost direla igarobide hori bizkortzeko elementu nagusiak. Honakoak dira elementu horiek, batetik lidergoa eta bultzada teknikoa, eta horrek kontzeptu esparru berriak eta tresna berriak behar ditu. Beste erraminta kutxa bat behar dugu. Bigarrenik, gizarte eskaria ere hor dugu bost elementuen artean. Hau da, pertsonak gizartean mobilizatzeko, kontzientziatzeko eta eragiteko gaitasunetik eratorritako eskari bat dago. Eta hemen, gizarte elkarteek eta mugimenduek funtsezko zeregina dute. Eta Gipuzkoa eredu da horretan.
Bestetik, hirugarrenik, bultzada politiko eta instituzionala dugu. Funtsezkoa da, aldaketak eragingo dituen politika publikoen aldeko apustu irmoa egitea. Eta hemen, zentzu hartzen dute, evidentzia zientifikoa sortzea bultzaten duten proiektu experimentalek. Eta aldaketei zilegitasuna ematen dietenek. Laugarrenik, konplizitatea eta implikazio profesionala dauzkagu. Hau da, kualifikazio teknikoak pertsonalizazio helburuei eta metodologiek dagokien eta metodologiekin duen harremana. Biltzar honetan, non unibertsitateak ere bertan daude, Gipuzkoan presentzia duten unibertsitate guztiak daude hemen, bertan parte hartzen dute biltzar honetan eta seguruenik gai honen inguruko oharrak hartuko dituzte. Eta baita bosgarren puntu honetaz ere, izan ere, evidentzia zientifikoa, ebaluazioa eta ikerketa garapena eta berrikuntza sortzeko gaitasuna behar dugu. Berriro eskerrak eman, benetan, bihotz bihotzez, gida hau egitea posible egin dezuen guztioi. Gida laister izango dugu eskuragarri etorkizuna eraikiztin tank webgunean eta besterik gabe, le voy a dar la palabra a... Eta besterik gabe, Javier Castro Espillari emango diot hitza, bera think tank honetako koordinatzailea da, ikertzaile nagusia da Sozinoban, eta berak aipatuko dugu, berak azalduko dizkigu, zeintzuk diren etorkizuna eraiki think tank honen barruan dauzkagun esperimentazio eta evaluazioari dagokioneko etorkizun hurbila zein den. Eskerrik asko. Bueno, muchas gracias. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, eskerrak nazioarteko zientzialari batzordeari gurekin dagoelako gaur hemen. Eta transizioko gizarte politikei buruzko eztabaida honetan, eta bereziki pertsonalizazioan eta transizio agendan, gai horiek lotura handia dute think tankarekin eta horregatik nahiko nuke ba, berein iritzia jaso gai honi buruz. Nire aurkezpena oso laburra da, hiru diapositiba besterik ez dira. Eta azalduko dudan gauza bakarra da nola egin dugun lan think tankean etorkizunari begira eta zer dugun aurrean. Lehenengo ideia garrantzitsu bat, hala eskatu digutelako eta horrela eztabaidatu dugulako da, ze enfoke, ze ikuspegi eman nahi zaie transizio politikei. Ez dugu aldaketaren teoriak bat ezarri, baina bai aldaketa ikuspegi bat. Hiru zertzela da besterik ez, lehenengo gaia lotuta dago maila estrategikoarekin, transizioen ikuspegi hori horrekin dago lotuta. Eta da, arazoa ikuspegi partekatu batetik aztertzea, baina baita ere etorkizunuke ikuspegi batetik. Ez, helburua ez da bakarrik gaur egungo arazoak aztertzea, baizik eta etorkizunuko ikuspegi batekin aztertzea, ez? Etorkizunetik itzultzea bezala. Gero dago maila taktikoa, hau da, aliantzak sortzea. Carlosek ere aipatu du, badira hiru maila gizarte politiketan, bat lotuta dago gizarte larrialdiekin, bestea lotuta dago zerbitzuen egonkortzera zuzendutako estrategiekin, eta hor sartzen da pertsonen bizikalitatea, eta gizarte politiken hirugarren maila lotuta dago berrikuntzarekin. Politikak egonkortzeko aliantzak eta berrikuntzarako aliantzak gauza desberdina dira. Eta hori garrantzitsua da, ze transizio teorian barruan gure helburua aliantza sistema berri bat eraikitzea da. Eta puntu hau oso garrantzitsua da, ze guk buruan ditugun transizio politika hauetan, Gipuzkoako politika hoietan, aliantza berri horiek hasi dira sortzen erabiltzaileekin, kudeatzaileekin, profesionalekin, eta hori da aliantzak eraikitzeko beste modu bat. Interesgarria da baita ere nola egonkortzen den edo nola ezartzen den diren aliantza horiek, eta horietarako tresna bat dira agendak, hor dago 2030 agenda.
hirugarren maila bat lotuta dago maila operatiboarekin, hau da. Nola garatzen da teoria, nola eramaten da teoria praktikara? Hor ezartzen dira eragileak, proiektuak eta esperimentazioa. Politiken ikuspegitik badira aldaketa garrantzitsu bat da. Berrikuntza eta esperimentazioa, hortxe daude bi ardatz horiek, eta dimentsio etikoa ere bai, ezin dugu esperimentaziorik aurrera eraman, kode etikorik gabe, eta horrekin oso kontzientziatuta gaude. Esperimentazioa eta etika oso lotuta daude. Belenek aurreratu ditu, eztabaidatu alditzakegu gai horiek, baina azkenean esperimentatzea ideiak probatzea da, prozesuak mikroeskalan edo eskala txikian probatzea, gero horiek eskala handiago batera eramateko helburuarekin, bada laugarren elementu bat, dago gogoeta edo ebaluazio maila, ebaluatu behar da, ez bakarrik jakiteko non gauden, transizioan non gauden kokatuta, baizik eta identifikatzeko ikaskuntza prozesuak zer ikasi dugu praktikatik, guk asko ikasi genuen COVID-aren ebaluaziotik, asko ikasi dugu eta ikusi dugu nola pentsatu behar den politika berrien prozesua. COVID-a ez da izan, irekieran ere esan dute, COVID-a ez da epidemia soil bat, sistema aldarazi du. Eta hori da egin behar den irakurketa edo egiten ari den irakurketa baita think tankaren barruan. Gure lehenengo saioan COVID-a ebaluatu genuen, hori izan zen gure lana. Norbaitek interesa badu, geroago hitz egingo dugu transizioen teoria sakonago, baina azkenean hori da transizio politiken atzean dagoen ideia. Lau printzipio daude, gobernantza elkarlaneko gobernantza, politiken diseinua, hau da transizioen agenda, ez dira bakarrik gizarte politikak, baizik eta eredua bultzatuko duten gizarte politikak. Gero esperimentazio eredua du oinarri, hori da berrikuntzaren oinarria. Eztabaida beti da zer den berrikuntza, eta berrikuntza ez da bakarrik pertsonen bizikalitatea hobetzea, baizik eta eredu berria ere bultzatzea. Hori oso puntu garrantzitsua da. Berrikuntza batzuek baldintzak hobetzen dituzte, ez egoitzen baldintzak edo bizikalitatea hobetzen dute, baino ez dute transizioa bultzatzen. Eta beste batzuek bai. Orduan gu bereizketa hori egin dugu transizioen mailan eta berrikuntza mailan barkatu. Eta azkenik, ebaluazioen gaia, transizioa ebaluatu behar da, ez bakarrikan gizarte politiken printzipio klasikoari jarraituta, baizik eta ikasteko ere, bai jakiteko norantz goa zen. Ikusiteko ze desbideratze duten ezartzen ari garen politikek. Lau zertzela da, hiru lau zertzela da eman nahi nituen aldaketaren ikuspegiari buruz, eta hor sartzen da, transizioen teoria nola ez. Think tankaren lana ere labur-labura aipatuko dut, esan dugu ze produktu handi sortu diren 2020 eta 2021 batean, 12 saio horietan, badugu oso produktu konkretua, liburu zuria, gaur hemen ofizial egin duguna, baita ere gizarte zerbitzuen pertsonalizazioaren gida ere Belenek hitz egin dugu horri buruz. Baina zer dator ondoren, nola egingo dugu aurrera etorkizunean? Zintankaren barruan, eztabaidatu duguna da esperimentazioa indartzea. Hau da, proiektu bat abian jartzea, proiektu konplexu bat, baina aurrera aterako duguna aurrengo hilabeteetan, eta lotuta dagoena pertsonalizazioaren gida operatibo egitearekin. Belenek esan digu zer dioen gida horrek, eta zintankak egingo duena horrein izango da hori praktikara eramatea, esperimentazio prozesuen bitartez. Horrela pertsonalizazioan, gizarte zerbitzuen pertsonalizazioan oinarritutako evidentzia sortzeko. Beraz, think tanka hemendik aurrera ez da think tank bat, hau da deliberazio gune soil bat, edo sorkuntza eta diseinu gune soil bat, baizik eta esperimentazio gune bat. Horregatik oso interesgarria da guretzat, think tankean eztabaidatutakoa praktikara eramatea. Bigarren estrategia handia, zintankearen barruan da, ikustea zer mailatan egin daitezkeen operatibo liburu zuriko neurri horiek 2030 agendan, hau da, zer neurritan ari gara ideia horiek politikan txertatzen.
Beraz, horrela, zintanka experimentazio nodo bat bilakatuko da. Gizarte politikak experimentatu nahi ditugu, ulertuta zintankak proposatutako 12 gomendu horiek zenbateraino eramaten diren aurrera eta nola bultzatzen duten sistema. Horretarako ere proiektu berri bat jarriko dugu abian ebaluazio metodologia batekin, ba aurrera bide horiek neurtu ahal izateko eta transizio monitore edo deitu izan diogu horri. Amaitzeko, esan dizuet, gauza laburra egingo nuela, zer gertatzen da honekin guztiarekin? Bihar 12 gomendioak abian jarriko bagenitu, beste eredu bat izango genuke aurrean, beste zaintza eta arreta eredu bat izango genuke. Ba, hau da, 12 gomendio horiek bihar bertan abian jarriz gero, ezta? Izango genuke eredu hori. Zintankaren lanari erreparatzen diogunean, personalizazio gidari, ba, ikusten dugu ikuspegi erradikal bat dagoela atzean, ez? Sistemaren eraldaketa radikal bat, erabatekoa. Baina gauza ez da radikalki pentsatzea bakarrik, baizik eta modu inkrementalean jardutea. Zintankaren bigarren fasea da du tank batean bihurtzea. Hau da, esperimentalagoa izatea, ebaluatiboagoa, esperimentazio nodo edo gune bat bilakatzea. Asko eztabaidatu dugu beste gai honi buruz eta ari gara eztabaidatzen eta gauza da nola egituratu ebaluazio hori. Pertsonen bizikalitateaz gain eta politiken inpaktu, gizarte inpaktuaz gain, ebaluatu behar dugu baita ere transizioa, hau da nola ari gara eredu aldatzen, nola sortzen ditugu evidentziak, eta nola jabetzen gara eredu berri bat sortzen ari garela. Hau ez da ebaluatzeko hain erraza, adierazleak eraiki behar ditugu, gai horiek identifikatu ahal izateko. Hori da, geure buruari ezarri diogun lana, zintankaren barruan, baina baita ere gizarte politikatako sailaren barruan. Zintankan nodo bat da, ari gara Europako nazioarteko beste lankide batzuk ere gonbidatzen. Kontraste eragileak ere baditugu, erabiltzaileak, sindikatuak, patronalak, horiek guztiak ere ebaluazio nodoaren barruan daude, eta gu haiekin harremanetan gaude etengabe. Beraz, think tanka sare zabalago baten kide da. Eta gakoa da nola ebaluatu, ez? Ez badugu prozesuaz ikasten, ez badugu ebaluaziorik egiten, ez dugu jakingo norantz goazen, eta ez dugu ikusiko zein den gu sortzen ari garen inpaktua. Beraz, nik oso itzaldi laburra egin nahi nuen, nekatuta gaude, baina oinarrizko ideia zera da, badugu transizioaren ikuspegi bat, badugu teoria bat, norbaitek ez badidatu dezakegu, baina esperimentazioa ez harago dauden teoriatzu batzuk baditugu, eta 10 urtea baino pixka bat harago, hori da aurrean dugun eremua, eta eremu horretan nahi ditugu eztabaidatu gizarte politikak, eta transizioa da, ba, zerbitzuetan zentraturiko eredu batetik, pertsonetan zentraturiko eredu baterako ibilbidea egitea. Beraz, gure erdigunea lotuta dago, ba, zintakak egiten duen lanarekin, hau da, gizarte politikak eztabaidatzen dituen aditu taldearen lanarekin. Ez dut gehiago esango, hau zen, zuei helarazi nahi nizuen ideia, jakin dezazuen aurrean duguna dela esperimentazio gehiago eta ebaluazio gehiago. Hori izango da gure aurrerako lana. Datozen 20 minutuetan saiatuko gara edo egingo duguna da adituen, hemen ez dakit badakizuen, baina badugu hemen Europako batzorde bat, 5 pertsonek osatuak, guk gonbidatu ditugu, galde diezaguten, beraien iritziak eman ditzaten, ba, gure ibilbideari buruz, jakiteko nolari garen aurrera egitea. Beraz, nire proposamena da, hemen parte hartu dugunok, Maite Peña, Carlos eta Belenek, ona igotzea, hemen esertzea, eta adituek beraien galderak egingo dizkigute eta gu ba eztabaidatxo bat egingo dugu.
ba, hemen hitz egin dugun guztia hobeto ezartzeko. Nik ez dut ezarteko besterik, eskerrik asko. Nerea funtzionatzen ari da. ¿Suena o no? Sí. Perdonad que estábamos haciendo el tema del micrófono. ¿Qué? Vale, vale. Estábamos comentando... Sí, sí. De mientras que cómo cambia la perspectiva de estar... Egia esan, nola aldatzen den ikuspegia ez, de agertokiren alde batean edo bestean egon. Tenemos algunas preguntas. Baditugu galdera batzuk. Sí. Me quedo con el micro. Ah, vale. Vale. Bueno, primero, muchísimas gracias. Lenik eta behin eskerrik asko gonbidatzeagatik, Victoria Stein da nire izena, austriarra naiz. Aurkeztu lana handia egin duzue, aurkeztu dituzue egindako lan guztiak eta hitz gako hitz guztiak dituzue hor. Orain ingelesera aldatuko dut, zei errezagoa da niretzat. Iruditzen zait erronka nagusi bat niretzat dela, Maitek esan duen horretan oinarrituta dela, ikuspegiz aldatzea. Eta iruditzen zait oso esanguratsua dela, Javier izan zela lehenengoa esan duena eta orain jendea sartuko dugu tartean. Orduan personalizazioa hitz egiten badugu, hamar adituko osatutako batzorde batek osatuta erabiltzaileak tartean sartu gabe, nik uste dut horiek erakusten duela, ez zaretela behar bezain radikalak. Beraz, aurrera eginez, gizarte zerbitzuak eraldatu behar badituzue, pertsonak izan behar dituzue maila guztietan sartuta, baina pentsatu behar da baita ere administrazio publikoan, sektoreetan eta pertsonetan beste modu batean. Beti jarraitzen dugu hitz egiten gizarte zaintzen ikuspegiaz. Zuek osasunaren gaiak hementxe dituzu integratuta, baina ez zareteari gizarte perspektiba hori sartzen, osasunari zarete aintzat hartzen.
Orduan, sistemak ez dute bakoitzak bere arlotik pentsatu behar, baizik eta pertsonaren arlotik, eta ikusi behar dugu nola laguntzen dion sistema batek pertsona bati edo komunitate bati edo familia bati. Beraz, zuek pentsamendu radikalaz ari zaretenean, nire ustez, erradikalizateko pentsatu behar duzuen nola esperimentatu beste antolakuntza modu batetik, sistematik arago joango den antolakuntza modu batetik. Galdera hau norentzat da, Carlosentzat da, edo norentzat? Ni Liber France naiz, ezin dut gaztelaniaz hitz egin, beraz ingeles ez hitz egingo dut, Belgikarra naiz. Gizarte politiken arloan lan egin dut Europako batzordean, eta lehenik eta behin zorionak eman nahi dizkizuet. Lan eskerga egin duzue, lan handia egin duzue, harrigarria da, eta abangoardiako lana da. Etorkizuneko gizarte politiken sorkuntzaren arloan. Ez dugu ahaztu behar, benetan, arro sentitu behar dugula Europak gizarte politikak dituelako, baita gizarte babeseko sistemak ere, arro sentitu behar dugu hortaz. Eta zuek abangoardian zaudete, transizio horien abangoardian, transizio horiek ezinbestekoa da sistema horri eutxia alizateko. Nik mundu osoan zehar lan egin dut, eta bermatzen dizuet, esaten dizuet, zuena bezalako sistemarik ez duten herrialdeek, adibidez Hego Afrikak edo Indiak, askoz ere gehiago sufritu dutela pandemia honetan guk baino. Hori beti izan behar dugu aintzat, zuek abangoardian zaudete, aldaketa horrean abangoardian. Galdera asko ditutala ere, eta galdera horietako bat da, edo lotuta dago, zuen proposamenarekin, zuen proposatzeko moduarekin, nola lan egingo duzuen lan osasunaren eta gizartearen arloekin, ze personalizatzea da helburua. Eta gero eta osasun zerbitzu gehiago ematen dira tele osasunaren bitartez, COVID-a dela eta. Beraz, nola da posible zuen erakunde sisteman, nik ez dut zuen sistema, osasun sistema oso ondo ezagutzen, eta horregatik jakin nahi nuen, eta badu beste bigarren galdera bat ere, nahiko nuke jakin, edo gehiago nahiko nuke jakin zuen adierazlei buruz. Hau da, emaitzen edo impactuaren adierazlei buruz. Ze egoera tan zaudete orain, zenbat pertsona jasotzen dute etxeko arreta, edo egoitza batean, jakin nahi dut pertsonen egoera, ez nago hain interesatuta prozesuetan, baizik eta pertsonetan. Jakin nahiko nuke zer aldatuko den etorkizunean, eta zer aurrekontu daukazuen, ambizio handiak dituzue, eta oso potoloak, baina nork ordainduko du hori guztia, eta nola zenbat balioko dute zaintzaileek. Beraien lan egoera hobetu nahi badute. Eta arreta hobetu nahi baduzue egoitzetan, nork ordainduko du hori guztia? Eta nola ebaluatu duzue hau? Edo hori geroago etorriko da. Hori edira nire bi galderak. Kaixo, Adelina Komaserrera naiz, plazerra da niretzat hemen egotea, eskerrik asko, gonbidatzeagatik, prozesu benetan da suspergarria, ambiziotsua, eta zorionak eman nahi dizkizuet baita ere, ba, egindako ibilbideagatik, eta urruti iritsi zaretelako, eta zuen ambizioagatik. Nik galdera zail bat egingo dut, badakit oso zaila dela, eta jarraipena eman nahi dio nire kideek hemen esan dutenari. Batzuetan iruditu zait, naiz eta ambizioa radikala izan, ez dakit ez dagoen oraindik ere erradikalago izateko aukera. Badira alderdi batzu, gobernantza, finantzak eta pixka bat maitik kanpo geratu direnak. Estatukua onartzen ari gara, baina
estatuko hori, batez ere COVID-arekin, Gipuzkoan ikasten ari garenarekin, maila globalean, aigera ikusten nola finantzatu sistema horiek. Eta adibidez mendetasun legea, eta ez badira ere zuen kompetentzia, baduzue zer esana, baduzue ahotsa. Eta horri buruz zerbait gehiago entzun nahiko nuke, eta beste iradokizuna litzateke esatea, ambizioetan ere, nahiko nuke think tank eta du tankaz aparte, analyze tank ere bat ikusi, indar gehiago emateko, eta ikusteko baden modu bat ibilbide horri hori, ezarri duzuen ibilbide horri hori, benetan lortzen ari den edo ez, ikusi behar dugu zein diren adierazleak, zein diren datuak, ikusteko bizikaletatea hobetzen ari garen, desparekotasuna murrizten, nola izango dugu gaitasuna eskuartean dugun informazioa aztertzeko, ikusteko iristen ari garen benetan ambizio horiek betetzera, oraingoz hau, baina oraingoz zorionak hori bai. Muy buenos días, egunon. Egunon. Frances Torral badut izena, etikako katedraduna nahi Ramon Llull Unibertsitatean eta bost etika batzordeko buru naiz. Zorionak egindako lanagatik eta batez ere lan honetaz ikasteko aukeragatik lehen irakurri dugu lan hau. Alfonso izan duzue lider Europako batzorde honetan. Nire begiradak etikarekin du zer ikusea, etika pare bate hitzalditan aipatu da, baina niretzat funtsezkoa da zaintza eredu berri baten proposamenean. Ta galdera hauxe da, nola eraiki azpiegitura etiko hori zaintza eredu berri horretan? Eragile guztien eskubideak bermatu alizateko eta batez ere zaintzaileen bete beharrak eta eskubideak bai etxeko zaintzan, bai egoitzetan. Eta honi buruz hitz egiten ari naiz, hainbat dilema sortzen zaizkigu transizio testu inguru batean. Alde batetik, ikerketarekin eta esperimentazioarekin loturikoa. Investigatzeaz, ikertzeaz eta esperimentatzeaz hitz egiten ari ganean, ez batez ere, talde zaurgarrietako kide badira, etika ezinbestekoa da, baimenak, konfidentzialtasena hori guztia kontuan hartu behar da, eta behar da, azpiegitura behar da, etika batzordeak behar dira, gizarte harretako batzordeak, adibidez, etorkizuneko agertoki batean, kulturaniztasuna izugarria izango da, erlijioaniztasuna baita ere, etnikoa, linguistikoa, eta horrek ere dilema berriak ekarriko dizkigu zaintzaren praktikan, ze munduaren ikuskerak ere oso desberdinak izango dira. Eta benetan transizioa edo etxeko arretara eta zaintza pertsonalizatuetara transizionatu nahi behar badugu, oso garrantzitsua da etika batzordeak aztertzea nola gauzatzen diren zainketa horiek etxeetan. Hau da, ze azpimarratu nahi dut, abusu gehien eta eskubideen urraketa gehien, batez ere adineko pertsonena, etxean gertatzen dela, eta ez egoitzetan. Egoitzetan kontrola edo profesionaltasuna ikuskaberitzak askoz ere handiagoak dira eguneko 24 orduetan, asteko egunero. Zen ni etxerantzko migrazioaren aldeko naiz, baina bereziki zaintzaileen eta zainduen eskubideak bermatuta. Horregatik, bihar hitz egingo dut, azpiegitura etiko horretaz,
baina niretzat hori da punturik ahulena ikusi dudan garapen honetan. Eskerrik asko eta zorionak. Gracias. Hola, buenos días. Mi nombre es Beatriz Belmonte, vengo del Public Tech Lab. Beatriz Belmonte naiz, Public Tech Lab betik nator, enpresa institututik Madriden, eta eskerrak eman nahi dizkizue, nire kideek bezala, ba, gaur hemen parte hartzeko eman didatzen aukera. Nire galdera Franceskek esandakoren ildotik dator, ez? Etika eta esperimentazioaz nahi dut hitz egin nahi dut. Esperimentazioaz asko hitz egin duzue, esperimentazioaren garrantziaz berrikuntzarako. Nik haustura gehiago ikusi nahi nituen gaur hemen. Baina planteatzen ari zareten eredu honetan esperimentazioak beste ate batzuk ireki behar ditu, beste dinamika batzuk ahalbideratu behar ditu. Hau da, zer modutan adibidez, nola erantzun galderei, ez, ikerketa bezala ikusteko hurbilketa bat hobea den bestea baino, urrats txikiak emateko esperimentazioaren bitartez. Orduan, plataformak ere sortu behar dira, hau guztia albidetzeko batez ere, zeigarren puntu hori sartzen dugunean, ez, eraldaketa digitala, ze hortxe esperimentazioaren alderdiak hor ikuspegi berriak ekartzen ditu, eta beste konbersazio batzuk sortzen dira, ez, eta konbersazio horietako ba, gaitzaileak ere behar dira, ez? Nola konversazio, puntu hau atera da zuen elkarrizketan, zure zuen eztabaidetan, besteri gabe eskerrik asko, eta zorionak zuen lanagatik. Vale, egunon, Lucas Gortázar, investigador. Egunon, Lucas Cortazan naiz, ikertzailea eta Mundu Bankuko aholkularia, zorionak egindako lan guztiagatik. Badakit egon dela honi esango duanari buruz galdera bat, baina prozesu honetan guztian deliberazioa garrantzi handia du. Baina oso interesgarria litzateke lankidentzazko dimentsio horretaz hitz egitea, ez? Hitz egin duzue. Baina bada lankidentzazko dimentsio oso garrantzitsu bat, ze eragile askok parte hartu duzue prozesuan eta guztiok ba, norabide batean lan egin duzue. Eta orduan aurrera begiratzea, ba, prozesuaren balioa, prozesuari balioa ematea eta komunikatzea da. Eta oso komunikazio tresna polita, potentea da eta aurrera egiteko almena ematen diguna. Buenas tardes, soy Alfonso. Arratsaldeon, Alfonso naiz, European Social Networken zuzendari exekutiboa. Carlos Belén, Maite Javier, eskatu zidaten abian jartzea aditu talde hau. Diputazioa gure sarean dago, gizarte zerbitzuen sare bat da, eta zorionak eman nahi dizkiet, bai. Libek esan duen bezala, gizarte politika, kongizatearen politikak abangoardian jarri dituzue, prozesuaren abangoardian. Eta hasteko guztiok pozik egon behar dugu, ez baita ala izaten. Beraz, hori da esan behar den lehenengo gauza. Ni oso arronago hori horrela izateaz, eta gainera eremu publikotik egitea hori guztia, ze askotan, ez da eremu publikotik egiten. Zer irratikatean galdetu didate balioari buruz, eta nik behin eta berriz zanpatu dut ezinbestekoa dela administrazio publikoa prozesu hauen abanguardioan egotea. Horregatik eman nahi dizkizuet zorionak, eta animatu nahi zaituzet horrela jarrai dezazuen. Eta bestetik, bueno, galdetu esan diguzue laguntzeko,
konstruktiboak izateko. Zuen diagnostikoa, hemen aurkeztu duzuen diagnostikoa bat dator, beste herrialde batzuetan gertatzen ari denarekin, eta Maitek aipatu du ze biztanleria taldetan jarri behar den arreta, eta ni ere bat nator horretan. Baina erronketako bati buruz, erronka demografikoa hain zuzen, nire ustez erronka horrekin lotuta migrazioaren alderdia ere azpimarratu behar da. Nik ustez beste biztanleria talde bat izan beharko liratekeela migratzaileak, eta gainera ikuspegi positibo batetik. Eta helburua litzateke erronka demografiko horri positibotasunetik heltzea, ze oso erronka potoloa da administrazio publikoarentzat. Eta erronka hori uztartu beharko litzateke sistemaren iraunkortasunarekin eta zaintzen ekonomiaren sustapenarekin eta sektore profesionalaren sustapenarekin. Ze izan ere, bada erronka bat hemen gaur eta Europa osoan lotuta dagoena sistemaren profesionalizazio handiago eta hobeago baten bultzatzearekin eta jendea sistemara erakartzearekin, gazteak, zaintza esperientzia duten pertsonak, migratzaileak. Hortxe dugu aukera bat hori modu positiboan enmarkatzeko eta horrek eragin positiboa izan lezake transizio demografikoarekin lotutako guztian. Beraz, hori landu ahalko genuke. Taldearen barruan bat gatoz, ba, pertsonak erdigunean jartze horrekin, eta erdigunean jarri behar baditugu, pertsonak ere hor egon behar dute. Eta prozesuak ebaluatzeaz gain, emaitzak ere ebaluatu behar dira. Beraz, pertsonalizazioa hitz egin duzuenean, eta horrekin lotuta deno gatoz bat, nik pertsonalizazioa oso lotuta ikusten dut, ez bakarrik ebaluazioarekin, baizik eta kalitatearekin, sistemaren kalitatearekin. Kalitatea batzuetan esan izan da hori dela egoitzen akreditazioa, ez? Baina askoz ere gehiago da, eta oso estuki lotuta dago zaintzen pertsonalizazioarekin. Eta horretan egin behar dugu aurrera. Ba, Franceskek esan duena gatik, ez da? Zainketa pertsonalez hitz egiten badugu, ulertu behar dugu kalitatea beste ikuspegi batetik. Kalitatea bidaia bat bezala da. Duela 10 urte kalitatetzat genuena ez da gaur egun duguna. Beraz, aurrera egin behar dugu pertsonalizazio agenda horretan, hori lotuta egon behar da zaintzen kalitatearekin eta arretaren kalitatearekin. Erronka horretan aurrera egin behar dugu, hain zuzen ere, ongizatearen esaturen etorkizunei erantzuteko. Bueno, eskerrik asko, por todas las preguntas, desde luego. Eskerrik asko galdera guztiengatik, guztiak dira interesgarriak, agian banatu egingo dugu pixka bat lana, nik erantzungo diot finantziazioaren arlokoari eta eremu soziosanitariokoari. Alfonsok esan duenaren ildutik erabat ados nago kalitatearen kontuarekin. Oso lotuta dago pertsonalizazioarekin eta horri erreparatu behar diogu zerbitzuen kalitateari eta nola kalitate horrek laguntzen duen pertsonen bizil kalitatea hobetzen. Eta adierazle kualitatibo horiek ondo definitzea ezinbestekoa da. Hori da helburua eta horretan ari gara lanean. Migrazioari dagokionez egia esan ez dugu ezarri xede kolektibo gisa, baina arrazoia izan da xede kolektiboak zerbitzuekin lotu ditugula gehiago eta migrazioaren kolektiboa beste horien barruan lantzen dugu. Egia da baditugula migrazioarentzako espezializatua diren zerbitzuak.
baina eta politika makroagoen zati dira. Baina iruditzen zait ezinbestekoa dela hori aintzat hartuta biztanleen zahartzea, biztanleria piramideen alderantzizkatze hori, eta positibotzat jo behar dugu la migratzailea horrekin lotuta. Alderdi ekonomikoari dagokionez, hainbat konkor daude hor, ez da? Presioa eskaria gero eta handiagoa da, eta oso lotuta dago biztanleen zahartzearekin. Eta inbertsioa legina gero eta handiagoa da, sail guztietan, Gipuzkoako foru aldundian 140 inguru gade, foru aldundiaren guztizko aurrekontuaren 140 zarena, ez egia esan gure erakunde sarea komplexua da, hiru kompetentzia maila daude, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Udalak, hiru maila horiek daude, baina jauzi kualitat, eman nahi dugun jauzi kualitatibo honetan ez gara zerotik abiatu. Egia esan badaude mendetasunareko prestazio ekonomikoak eta beste eguneko zentroak, etxeko laguntza, baliabide horiek, tako bakoitza bere finantzaketa dauka. Guk eman nahi dugun jauzia da sistema horiek guztiak premien, lehentasunen eta preferentzien inguruan zentratzea. Eta atzematen ari garena da horrek koste handiagoa dakarrela, behintzat hasiera batean. Zaintzen kalitatea hobetzen da, baina aldi berean kostua ere handitzen da. Iraunkortasuna ez da arazo bat. Proposamen honek edo ambizio honek dakarrean iraunkortasuna ez da erronka arazo bat. Aurreko legegintzaldian ere jarri genuen mahai gainean, zer ordaindu behar da, nork ordaindu behar du, gizarte politikaek ordaindu behar dituzte hotel gaiak, zer finantzaketa mailak etorri behar du erabiltzailearen eskuetatik, ze koordainketa mota egingo dugu. Eztabaida hau makroagoa da, baina guk ezin dugu itxaron, ezin dugu horri konponbide baten ematearen zain egon, ze hor, esan dugun bezala, punta asko daude, komplikazio asko daude, eta ez dugu epe motzerako irtenbiderik ikusten. Zer egin dezakegu? Ba, orain arte egin duguna egin dezakegu. Eta aurreko legintzaldian abian jarri genuena. Eta oraingoan ba, berresten ari garena. Zer egin dezakegu? Ba, esperientzia pilotuak abiarazi. Lehen maila batean aldundiaren finantzaketarekin, eta elkarlaneko gobernantza hori abian jarri, zergatik? Erakundeak prest gaude inbertitzeko. Dugun esperientzian, zaintzako ekosistema lokalak martxan jarri ditugunean, proiektu esperimentalaren atzean baldin badago kalitatearen hobekuntza bat, horretarako prest daude, eta gu jauzi kualitatiboa eman dugu. Orduan, sistema bat, sare, berrikuntza sare bat, esperimentazio sare bat ezarri behar da, eta guztiok egin behar dugu apustu horretara, eta ondorio horietara iristea oso garrantzitsua da. Guretzat funtsezkoa da udalen figura, udalen irudia. Eta beste guztia etorriko da, baina oso argi genuen ezin garela geldirik geratu eta ez dugula itxaron behar ba finantzazioaren asuntuak argitzera, gauzak neurriak ezartzeko.
Eta hor, zaintzen tokiko ekosistemen inguruan egin dut gogoeta, ez? Arlo soziosanitarioarekin egindako galderarekin lotu nahi dut hau. Mikromailan bai gara gai pertsona baten premietan oinarritutako neurriak artikulatzeko. Eta egindako ebaluazioetan, ba ikusten dugu inbertsioak benetan konpensatzen duela. Baditugu eztabaidarako espazio soziosanitarioak, baditugu lurralde kontseiluak edo batzordeak. Gobernantzia soziosanitarioa teorian oso ondo artikulatuta dugu, baina praktikak huts egiten dugu, koordinazioak huts egiten dugu, batez ere praktikan, ez, pertsonan zentratuta. Eta hori gainditzeko, esperientziaz ari naiz, gure esperientzia xumeaz, hori mikroan, kasu konkretuetan, auzo konkretuetan, udalerri konkretuetan, hor gainditzen da. Eta gai gara, ez dakit, emaitzak erakustearen bitartez, batez ere, gai gara lan egiteko modu hori horretara erakartzeko hainbat eta hainbat eragile. Eta oraingoz, ezarrita ditugun arauaren neurriekin, beraz, elkarlaneko gobernantzan, batez ere, beraz, nahi dugu esperientzia eman auzo konkretu batera, ambulatorio konkretu batera, eta hor bai gara gai benetan koordinatuta aritzeko sistema, hainbat sistemaren artean. Baina zeharkako ikuspegitik zailagoa da, ba ez bakarrik osasunarekin, baita ere etxebizitzarekin, etxebizitzaren arazoa gizarte zerbitzuek konpondu behar dute? Ez dut uste, laguntzek, bai, akompainamenduek, bai, baina etxebizitzaren arazoa ez. Hezkuntzarena, nik uste dut, hori guztia aztertzen ari gara, ez dira bide errazak. Baina esperientzia mikromailara ekartzen badugu, emaitza onak lortzen ditugu. Ez dakit nola egingo dugun, horrela. Pertsonen iritzia hitz egin duzu, komplikatua da, konplexua da, baina horretan ari gara lanean. Plan pilotu bat egin dugun bakoitzean, egin dugu ebaluazio bat, eta ikusteko horrek pertsonen bizikalitatea hobetu duen edo ez duen hobetu. Baina orain arte beti izan da horrela, esku hartzeak beti hobetu du pertsonen bizikalitatea. Eta gero kostu efektibitatea ere egin dugu jakinda inbertsioa handiagoa dela, erakusteko nola arreta pertsonalizatuago bat ere inbertsio bat den lortzen duzulako gastu mediko txikiago bat edo gizarte gastu txikiago bat. Adierazlei dagokienez, noski aintzat hartzen ditugu, agendan hitz egiten dugunean apustua etxeko zaintza dela diogunean, ba ikusi dugu ea une honetan etxeko zaintzaren tasa Gipuzkoan 180%koa baldin bada, gure helburua edo ezarri dugu helburu bat 187%-ra iristekoa 2030-ean. Edo esaten dugunean desinstituzionalizatu nahi dugula arreta, hemendik 2023-ra nahi dugu ezarri lurraldeko plazen 110% pertsonan zentratutako egitura horretan erako erreserbatuta egotea. Beraz, xehetasun handiago ezagutzen dituzuenean dokumentuak eta planeak, ebaluazioa ez da ondo geratzeko neurri bat, baizik eta gauza oso zorrotza eta badakigu hitz politen atzean gure asmo helburuetara iristea dela. Asko kezkatzen gaitu etxeko zaintzak.
egin ditugu ikuskaritzak, ez? Arreta ematen den etxeetan. Eta oso etxe gutxietan ikusi dugu arreta etzela egokia, eta hor bai ezarri ditugu hobekuntzarako neurriak, baina bai gai garrantzitsua da, asko kezkatzen gaitu. Eta Alfonsori erantzuteko, agian ez dugu kolektibo espezifiko bat bezala sartu, baina ikusten duzue ekintza asko daudela, ba, pertsona horien integrazioa bultzatzeko, ba, lan baldintza hobeen bitartez, kooperatiben bitartez. Zaintza kooperatiba asko, adibide bat emango dut, tokiko ekosistemei buruz. Eta horrela, ez dakit, identifikatu algo dugun planteatutako galderaren bat. Listo? Pero no suena. Ah, sí. Entonces, una de las, voy a dar un ejemplo. Tenemos un ekosistema en Pasaia. Pasaian badugu ekosistema bat, Pasaia udalerri bat da, Gipuzkoako udalerri bat. Bada talde motore bat, esperientzia pilotu horretan, eta hor daude osasun departamentoa, departamentu soziosanitarioa, gizarte politiketakoa, eta udala. Pilotaje batzorde hori, horretan sartuta daude tokikoaren bost gako elementuak. Bigarren elementua da, ekosistema horretan badirela bi, bost edo sei proiektu esperimental, eta ari direla lantzen nola integratu biztanleak zaintza prozesuan, nola hartatu nahi, bilatu gabeko bakardadeak, nola hartatu familia zaintzaileak, eta nola garatu tresnak pertsona batek etxean behar dituen zaintza ibilbidearekin. Ibilbide horrek hainbat zerbitzu ikutzen ditu. Ari gara, ba, zaintza ibilbide horiek ezartzeko tresna sortzen. Horrez gain, hiru hilabetetan, plataforma digital bat jarriko dugu abian, eta hori dago datuaren gobernantzan oinarrituta. Informazioaren interoperabilitatea lantzen ari gara, gizarte zerbitzuen, osasun zerbitzuen, hau da, ambulatorioen. Orduan, plataforma digitala hiru elementu ari da proposatzen, hiru elementu nagusi bat. Nola hartu informazio garrantzitsua sistematik eta plataforma digitalera eraman, baina datuaren gobernantzarekin, datuen babesa aintzat hartuta eta datuen interoperabilitatea aintzat hartuta. Bigarren da, inpaktua neurtzeko tresnak sortzea, eta plataformaren hirugarren elementua da, nola helarazia, nola komunikatu, nola zabaldu hau guztia, nola helarazi per biztanleei. Komunikazioaren gaia garrantzitsua da. Pasaiako ekosistemari dagokionez, ikaskuntza sarea oso garrantzitsua da. Ari gara esperientzia, udalerriko esperientzia hau, beste udalerri batzuetara eramateko esperientzia transmititzen, ez, Gipuzkoa barruan. Eskalatzearen garrantzitsua, esperientziaz ikasteak duen garrantzitsua, eta horretarako ere plataforma digital bat daukagu. Orduan, ari gara dimentsio digitala integratzen, tokiko ekosistemen prozesuaren barruan. Gai digitalarekin lotuta, badago programa bat, beti hon izena duena, Eusko Jaurlaritzarena, eta
etxeko arreta hartatzen du, eta hori ere plataformaren barruan ari gara sartzen, eta Pasaia Herrilaben barruan. Beraz, plataforma digitala ere badago sistema eraldatzeko prozesuan jasota. Hor baditugu adituak, ba, datuen gobernantzaren eta interoperabilitateen arloan lan egiten, funtsezko gaia baita plataforma digitalak garatzeko prozesuan. Esperientzia pilotu bat aurkeztu nahi nizuen, metxe garatzen ari garena. Gero arratsaldean ere hitz egingo dugu. Nik uste dut denboraz oso gaizki gabiltzala eta bi gai aipatu nahiko nituzke, ez bait ditugu aipatu, batez ere bat, eta honekin ondo iruditzen bazaizue, amaitu dezakegu. Eta etika da, etika hitz egin nahi dut. Gipuzkoan badugu batzorde bat, etika asistentzialako batzorde bat, iruditzen zaigu ez funtsezkoa dela ikuspegi etikoa, ez pertsonalizazioaren arloan bakarrik baizik eta arretaren arloan ere, bide luzea dugu aurretik. Asko eskertzen dut galdera eta iradokizuna, ze horrela kanpaitxo bat, ez? Astindu duzu, esan ez bezala, ez ahaztu gai honetan sakondu behar da, eta bada beste gai bat, diputatuak aipatu du, baina ez dugu ahaztu behar gizarte zerbitzuen sistema ez dela, ez dagoela hor denetarako, ez? Etxe bizitzarako, eta ez. Eta agian nahasketa horretan, sortzen da gure egiten ditugu dago ez dagozkigun gaitasunak. Horrek ez du esan nahi ez dugunik beste sistema batzuekin hitz egin behar eta ondo koordinatu behar beste sistema batzuekin. Baina nik uste dut ja berak hitz egin duela honetaz dugun koordinazioaz, baina hitz egin nahi nuen, gai hori ez nuen aipatu gabe utzi nahi. Makozaz. Bueno, dudas hay miles, pero bueno. Zalantza asko ditugu, baina besterik gabe eskerrak eman nahi dizkizuet. Zuen hemen egoteagatik gaur, eta nik uste dut, denboraz kanpo gaudela, beraz, eskerrik asko.